Kaixo, egun on guztioi eta ongi etorriak, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet adinberriren izenean, hemen egoteagatik eta ekimen honetan parte hartzeagatik. Denok dakizuenez, jardunaldiaren helburua zilarrezko ekonomiaren, silver ekonomiaren inguruko iritzi eta ekimenak alderatzea da eta haietan sakontzea. Zilarrezko ekonomia adinekoen eta haien familien beharrei erantzutea xede duen ekonomia espezifikoa, jarduera ekonomiko espezifikoa da. Gipuzkoa munduko lurralderik zahartuenetako bat da eta beraz, aukera paregabea dugu egitura sozial eta ekonomikoak errealitate horretara egokitzeko. Erakunde publikoen eginkizuna da gizartearen erronkei aurrea hartzea eta desafio horiek bideratzea eta hauetariko bat, hain zuzen ere, zahartzea da. Horretarako entitateek eta herritarrek elkarlanean jardun eta parte harte behar dute. Eta hori da deialdi honen helburua, zuen parte hartzearekin eta hizlarien ekarpenekin ezagutzak partekatzea eta guztion artea jarduera ekonomiko berriak sustatzea, silver ekonomi esaten diogun honen barruan. Gipuzkoa arlo horretan erreferentziazko lurraldea izatea nahi dugu. Eta adinberri Gipuzkoako Foru Aldundiak diseinatu duen tresna dinamizatzailea da. Ez da proiektu bat, errealitate bat da. Dagoeneko enpresei laguntzen ari baitzaile beste ekimen batzuekin konektatzen, eskarien beharrak egiaztatzen eta esperimentazio esparruak eskaintzen merkatura transferitzeko. Los siguientes datos Datu hauek erakusten digute ekonomia honek lurraldean duen potentzial handia. Gaur egun, silver ekonomiak Gipuzkoako barne produktu gordinaren 5,5 eta enpleguaren 9,2 eskaintzen du. Baina Europako batzordearen kalkuluen arabera, 2025 eta 3 urte geratzen dira, 1,20 eta 1,28 iritsiko da, urrenez urren. Horretarako, jakintza eta gaitasunak batuko ditugu disiplina anitzeko ikuspegi batetik. Aberastasuna eta enplegua sortzea ahalbidetuko duena, beti ere helburu nagusiari erantzunez, adinekoen bizikalitatea hobetzea. Gaur merkatuan antzemandako beharri erantzuten ari diren enpresa ekimenak azalduko dira hemen. Zorionakoak gara Gipuzkoarren bizi itxaropena oso handia delako, baina horien bidez gainera haien bizi baldintzak eta autonomia hobetzen lagundu nahi dugu. Jardunaldian zehar, hainbat hizlari izango ditugu zilarrezko ekonomiaren arloan hitz egingo ditugunak, hemendik eskerrak eman nahi dizkiegu beren presentziagatik, bai merkatu horren ikuspegi prospektiboa emango digutelako, bai enpresa sarera bideratutako balio proposamena, bai eta ekonomia hori garatzeko aliantzen garrantzia ere. Horrek guztiak gogo eta inspirazioa eta motivazio gisa balioko digu. Gipuzkoak bere enpresa unean erakutsi du talentua, batez ere teknologian, eta ibilbide luzea egin du ekintzailetzan. Bai eta gizarte sare sendoa ere, beraz aprobetxa dezagun aukera hau indarrak batzeko eta bide honi elkarrekin ekiteko. Ez dut gehiago luzatu nahi, eguna intentsoa izango delako, pixkanaka parte hartzeaileak aurkeztuko dizkizuet, baina ez pentsa zuek ikusle hutzak zaretela. Slido aplikazioaren esker parte hartu dezakezue modu aktiboan. Horren bitartez, zuen iradokizunak jasoko ditugu eta hizlariekin kontaktatu ahalko duzue informazioa eskatzeko berrez. Hemendik animatzen zaituztegu etekinik handien ateratzeko jardunaldi honi tresna hori erabiltzen. Gipuzkoako aldun nagusiari, gurekin hemen egon izan nahi baitu, erakundeak arlo honetan egindako apustu irmoa erakusteko. Egun on guztioi eta ongietorriak Silver is Gold jardunaldira. Azkenean Foru Aldundiak bere agenda politiko berrian markatzen duen ildo importantenetako bat jorratuko du gaurkoan. Eta gaurko jardunaldi honen helburuak bi dira. Alde batetik, biztan da, zilarrezko ekonomia hori garatzeko gu daukagun, lurraldean daukagun estrategia hori lantzea, eta baita ere, aurkezleak esaten zuen bezala, arrakasta kasuak ezagutzea, ez? Adituen eskutik. Nik daukadan helburu nagusia, nireko sarrera labur honetan da, aipatzea
nola jarri genuen martxan, 2018an dagoeneko ja adin berri eta zergatik jarri genuen martxan. Guk garbi geneukan funtsezkoa zala, eta aurkezleak esaten zuen, gizarte zaharkitu batean, Euskal Herria, Europan, baina Gipuzkoan bereziki zaharkitua eta zahartzen ari den gizarte batean, persona jarri behar genituela erdi-erdien, eta beraz, hoien zaintza, hoien arreta, lehentasunezkoa zela. Baina horrekin batera, zegoela aukera bat, aktibitate ekonomiko berritzaile bat, berri bat, bultzatzeko gure lurraldean. Lurralde industriala da, eta horregatik fabrikaziorako eta proiektua martxan jartzeko almena daukalarik, arlo horretan ekonomia berri bat indartzeko eta sustatzeko aukera zegoela. Eta orduan, binomi horrekin, zaintza gehi ekonomia berria, uste genuen proiektu honek zeukala zentzua eta zeukala proiektzio handia. Eta horregatik sortu zen 2018an adin berri. Garbi geneukan baita ere, garai hartan ja martxan zegoen etorkizuna eraikiz proiektuaren barruan, adin berrik bazaukala bere gauzak egiteko modu bat, ez? Beharko lukeela baita ere, gobernantza eredu berri bat martxan jarri, metodologia berri bat martxan jarri. Hor zegoen oinarrian esperimentatzeko grina, eta gero baita zegoen elkarlanerako grina, ez? Gizarte antolatuarekin, enpresekin, hirugarren sektorearekin, hor zegoen kapital sozial importante horrekin Gipuzkoan, kolaboratzea eta elkarlana bultzatzea, helburu horiek aurrera ateratzeko. Azkenean, nahi duguna da ekosistema bat sortu, zaintzaren eta silber ekonomiaren inguruan biztan da. Guk nion horrela ez, azkenean ekosistema horretan implikatzen ditugun eragileek, daukate iturri eta jatorri oso diferentea. Egon daitezke adibidez, maila instituzionala, adibidez Foru Aldundia, Jaurlaritza, bailarak baita ere, garapen agentzien eskutik, udalak, baina baita ere alor soziosanitarioa, ikuspegi bikoitz horrekin, unibertsitateak inkorporatu nahi ditugu baita ere, berrikuntza zentroak, enpresak, eta ikuste duzuen bezala eragila multzo guzti horrek potentzialidade handia dauka, baldin eta elkarlanerako gogoa balima dauka eta aukera balima dauka. Eta aldin berrik horri eman nahi dio bide. Benetan jendeak dituen potentzialidadei elkarlan batean, helburu ambiziosoagoak aurrera ateratzeko bidea eskaintzea. Hori da, hain zuzen ere. Eta gure helburua baita ere da, eta gure erakundearen, Foru Aldundiaren misio eta helburu importanteena da, Gipuzkoa izan dadila erreferentzia bat nazioartekoa, mundu mailan, desberdintasunari aurre egiteko unean. Beraz, nahi dugu izatea Gipuzkoa, munduan desberdintasun gutxien duen lurraldetako bat. Beti esaten didate, esan barko zen duke ez, Klein bezala, desberdintasun gutxien duen lurraldea mundukoa. Baina nik Gipuzkoa horrezelatza ateratzen horren rotundo izate, horren kontundete izate. Nahi nuke beste lurralde batzuen artean, Gipuzkoa izatea ezaguna eta ezagutua horregatik. Voy a dar un par de datos para centrar la afirmación que hacía ya. Pare bat datu emango ditut, aurkezleak egin duen, esan duena berresteko, eta zer dakarren gure gizartearentzat zahartze prozesu horrek. Une honetan, bizi itxaropena Gipuzkoan, 86,4 urtekoa da emakumeen kasuan, eta 81,1 urtekoak gizonen kasuan. Horregatik da munduko bizitxaropen altuenetako bat. 2021an, biztanleriaren 46,5 55 urte baino gehiago izango ditu. Eta une horretan, 2021 urtean, 36.000 pertsona, mendetasuna duten 36.000 pertsona, baino gehiago egongo dira gure lurraldean. Hortaz, erantzun positiboa eta abanguardiza eman nahi diogu errealitate horri eta irakurketa positibo bat egin nahi dugu. Hau da, horrek eskaintzen dizkigun aukerei etekina ateratzea. Arreta soziosanitarioko eredua eraldatu nahi dugu, oso sartuta gaude prozesu horretan, eta gainera, teknologia berriak zaintzaren arloan txertatu nahi ditugu eta aukera horiek aprobetxatu nahi ditugu arreta hori hobetzeko, bultzatzeko, potentziatzeko gure lurraldean. Eta horretaz, baina, eta badugu bokazioa eredu hori herrialde osora zabaltzeko. Horren gakoa izango da lankidetza eta adinekoak entzutea. Hori funtsezkoa da eta pixkanaka hori egin behar dugu, paternalismoan ez gara erori behar eta erabiltzaileen ahotsak entzun behar ditugu. Hori funtsezkoa da.
Adinberrik azken urte hauetan lan eskerga egin duela, eta datu batzuk ematearren, esango nuke, adibidez, ja dagoeneko 55 proiektu esperimental babestu dituela, azken urte hauetan ja Adinberrik. Eta kopuruen aldetik, 3.475.000 euroko ekarpena egin duela, eta 210 entitate eta enpresek parte hartu dutela ja kolaborazioan, elkarlanean Adinberrirekin. Eta azken aipamen bat egin baita ere, Pasaian Trintxerpen daukagula proiektu bat, oso potoloa, Adinberri izena duena baita ere, baina da egoitza bat aurreratua, eta baita ere, hor silver ekonomiaren inguruko planteamentu bat berritzailea ere eukiko duena, eta proiektu hori nahi genuke ja aurten bertan martxan jartzea, eta hurrengo urteetan ja izatea referentzia bat. Beraz, daukagu espazio fisiko bat proiektuan, daukagu fundazio bat lanean, daukagu sektore bat indartsua eta ambizioarekin, eta daukaguna da erakunde publikoen elkarlan bat, helburua duena justu, aktibatzea Gipuzkoa dauzkan potentzialidadeak berrikuntza arloan, zaintza hobetzeko eta baita ere ekonomia bera sustatzeko. Beraz, opa dizuet gaurko jardunaldian, alde batetik danak ere ikasi egingo dugula, baina gero baita ere zuen guztion artean elkarlanerako bide berriak eta aukera berriak jorratuko dituzuela. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Markel lan hori bere hitzengatik. Quiero introducirles a continuación. Orain jarraian Adinberri zia, adimen aurreratuko sistema aurkeztu nahi dizuet. Ezagutza trukatzeko, joerak identifikatzeko eta zahartzearen erronka nagusiei lotutako etorkizuna diseinatzeko plataforma bat da. Helburu nagusiak honako hauek dira. Ezagutza espezializatua integratzea, sortzea, transferitzea eta zabaltzea, eta bestetik adimena ematea erabakiak hartzeko bai politika publikoen arloan, bai estrategia pribatuen arloan aurre hartuz. Prospektiker da parte hartzaileetako bat Adinberri zia honen garapenean, eta badugu lehen txosten bat orain Ibon Zugaztik aurkeztuko diguna prospektibako zuzendariak. Bueno, Ibon nos va a explicar... Ibonek esango digun nola eragingo duten etorkizunean teknologia berriek arreta ereduetan. Bueno, eskerrik asko Eider eta egunon guztioi. Bueno, es un placer estar aquí. Plazera da, niretzat hemen egotea, Eiderrek esandakoaren ildotik, gaur, ziak egin duen ekarpena aurkeztu nahi dugu hemen, adimena aurreratuko sistema da, eta aurre hartzeko gobernantza tresna dela esango genuke, arlo hauetan guztietan, ezta? Zahartzeak dakaskigun erronka horiek aurre hartzeko Gipuzkoan, noski hainbat arlo aintzat hartuta, soziala, ekonomikoa, soziosanitarioa, eta aukerak ere baliatu nahi ditugu, hau da, erronkak dira eta aldi berean aukerak dira. ZIS institutuarekin lankidetzan ari gera, Matiarekin ere bai, gure tresna hau, eta gure helburua da desafio guzti hauei aurre hartzea, joerak identifikatzea, eta etorkizuneko balizko etorkizun horiek diseinatzea bereziki aukera gehien eskaintzen dizkigutenak bazartzeari lotutako jarduerari dagokionez. Ez dut gehiegi luzatu nahi eta ez dut zian geratu nahi. Eta momentu bat, martxan jarriko dut pantalla. Bai. Gaur batez ere tendentzia edo joera handiez, mega joera hoiez hitz egin nahi dut. Zahartzearen erronkez gain, jorratu nahi ditugu beste joera handi horiek, ez mega joera horiek,
ikusten ari garenak dagoeneko, eta heldu nahi diegu eskema sistemiko batetik, ez bakarrikan arlo sozial eta demografikotik, baizik eta beste arlo batzuetatik. Mega joera horiek lotuta daude arlo sozialari, zahartutako gizarteak, belaunaldi berriak, ez gure belaunaldia, baizik eta Z edo Y-koa belaunaldiak, ez? Eta ze premia dituzten belaunaldi horiek. Berdintasuna, guztiok lortu nahi duguna, ez? Emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, klase ertainaren gorakada, ze gure ustez, Gipuzkoan, Europan nahiko begibistakoa da, baina mundu mailan joera horiek aurrera dira darrai, beste kontinente batzuetan, bestalde hirien rola gero eta garrantzitsuagoa dena, hori aintzat hartu behar dugu joera horiek gure negozio ereduetan sartzerakoan edo txertatzerakoan, hezkuntzak duen rola eta familien osaeraren aldaketak. Horrekin ere, aintzat hartzen ditugu joera teknologikoak, ingurumenekoak, ekonomikoak, politikoak, gobernantzakoak, ez ditu xehetasunez aztertuko, baina garrantzitsuak dira testu ingurua edo gure lanerako testu inguru estrategikoa zehazterako orduan. Teknologiari dagokionez, konbergentzia eta konektibitatea dira nagusi, ez? Konbergentzia batez ere arreta eta IKT-ak uztartzeari dagokionez. Aldaketa teknologikoen azelerazioa hortxe dago, baina aldaketa teknologiko horiek iraganean ere gertatu izan dira. Badaude disrupzio teknologiko oso potenteak, gaur egun oso garrantzitsuak, baina argi izan behar dugu disrupzio horiek IKT-en edo komunikazioen eta informazioen teknologien arloan gertatzen ari direla, eta adibide honetan hori argi geratzen da. Transizio garai batean bizi gara, ez da geratzen joera hau, eta azeleratzen ari da gainera, hainbat arlotan. Baina epe ertain eta luzeko lasterketa bada. Hemen ikusten dugu konbergentzia hori eta konbergentzia horrek esan nahi du, izango dugula berritasunak bultzatzeko aukera, eta berritasun horiek hobetu egingo dutela pertsonen zaintza teknologien bitartez. Transizio horretan ere, epe ertainera, aipatu ditzakegu hainbat teknologia hemen ezagunak direnak guretzat, ohikoan, egunerokoan erabiltzen ditugunak, aplikazioak, mugikorretako teknologiak, eta epe ertain eta luzera teknologia konplexuagoak izango lirateke. Batez ere inteligentzia artifizialak, rol oso garrantzitsua beteko du. Datuen kudeaketa, big data, azkenean inteligentzia artifizial horretara iristeko. Eta bestetik aplikazioa, teknologiak aplikatzea material eta osagai berrien sorrera horretan, ez? Eta osagai berri horiek aukera emango digute produktu berriak eraikitzeko, produzitzeko, ekoizteko eta zerbitzu berri hoien mende jartzeko, baina oraindik zaila egiten zaigu hori guztia imaginatzea. Arreta digitalaren arloan, ari gara hitz egiten etxerako sistemez, etxea izango da zaintza eredu berri horien erdigunean, nolabait. Adibidez, etxean pertsonak monitorizatzeko sistemak, hori guztiak lotuta egongo dira mugikortasunarekin, hodeieko zerbitzuekin, produktuak eta zerbitzuaken horrintzaileentzako analitikak, eta orduan gure bizitzaren epizentro bihurtuko dira, dagoeneko ez badira.
eta gure jarduera pertsonala eta pertsonala horren inguruan mugituko dira. Pandemiaren ondorioz ere hori azeleratu egin da. Zenbait aurreikuspenek erakusten dute negozio eredu honek $50.000 inguru, milioi inguru bilduko lituzkeela, gero errealitate virtualak ere hainbat soluzio emango dituzte, gaitasun digitalak, teknologia aurreratuak, adibidez, nitxo berriak estaltzeko, detekzioa egiteko, eta honen, $50.000 izango lirateke, edo atentzio adimenduneko guneak ere. Hor daude sensoreak, adibidez, asko ari dira garatzen azken aldian, eta hau izango litzateke pastelaren zatirik garrantzitsuena, ezta? Aurrerantzean, etorkizunean garatuko diren produktu eta zerbitzuei dagokienez bestalde baditugu bizitzaren erregistroko teknologia adimenduna, gero eta patologia gehiago daude dementziarekin lotuta, eta sortu litezke honekin lotutako teknologiak adibidez, erregistratzea, zein izan den gure bizi jarduera, ezto? Etorkizunean erregistro horiek aurkeztu ahal izateko gure oroitzapenen zati gisa. Etxea izango da esan dugun bezala epizentroa, jarduera edo zaintza eredu berri honen erdigunea izango da, eta jardueraren erdigunea, eta etxea ere 3 dimentsiotan ulertuko genuke. Etxea gero eta konektatuago egongo da, lana ere gero eta konektatuagoa izango da, hau da, etxearen eta lanaren arteko lotura gero eta handiagoa izango da. Ikusi dugu pandemian eta batez ere konfinamenduan zehar, telelanak gora egin du izugarri, eta gero eta konektatuago den testuinguru batean, hau askoz ere hurbilagoko errealitatea izango da. Eta gure hiriak ere hala izango dira, gure ingurunea, gure hiriak gero eta konektatuagoak izango dira, gure ingurune fisikoetan mugikortasuna, garraioa, gure interakzioa, administrazio publikoko zerbitzuekin, gobernuarekin, finantza zerbitzuekin, hori guztia askoz ere eskema konektatuago bat izango da, eta konexio multzo honetan, etxea, lana eta lurraldearen konexio horretan ikusiko dugu aukera berriak sortuko direla ez bakarrik produktuak garatzeko, hau da, produktu berriak, orain ezagutzen ez ditugun produktu berriak garatzeko, baita ere zerbitzu berriak sortzeko ere, produktu berri hori lotuta egongo direnak. Zertaz, ari ginen hitz egiten, smart testuinguru honetan aukera nagusiak lotuta egongo lirateke adibidez IoT produktuekin, Internet of Things edo gauzen internetearekin, gero eta gehiago hitz egiten da gai honi buruz, eta azken urteotan. Teknologia hauek dagoeneko merkatuan dira, eta enpresa asko ari dira haiekin lanean. Esaten ari garena da, konektibotasun hori, tradizionalki ordenagailuekin lotuta zegoena, gaur egun konektibotasun hori zabaltzen ari da produktu guztietara, eta askoz ere gehiago zabalduko da. Etorkizunean dena dago konektatuta, eta horregatik produktu berriak sortuko dira gaur egun imaginatu ere ez ditugunak. Adibidez, hor jarri dut adibidez, kristalak edo beira batzuk, kolorez aldatuko liratekenak premien arabera, ez dakit ikusi duzuen azken aldian, bada adibide bat, ibilgailu batena, zeinaren kolorea aldatu egiten baita, premien arabera. Ibilgailua estaltzen duten materialek badute teknologia bat aukera ematen diena gure gustuen arabera kolorea aldatzeko, datuen analitika, noski hori da aldaketaren epizentroa. Eta horrez dugu ahaztu behar, startupen 60% baino gehiago,
erainkuntzaren eta etxegintzaren arloan software enpresak direla. Hori da aldaketa teknologiakoaren abia puntua. Eta lehen ere aipatu dugu smart sensoren gaia. Ezin dugu produktu eta zerbitzuen ekosistema berri hori eraiki, ez badugu sensore sare bat, aukera emango diguna, aldaketak, premiak antzemateko. Eta datuen sorrera horrekin, aukera emango digutenak produktu berriak eta zerbitzu berriak sortzeko premia berri horiekin lotuta. Azkenik, esan nahiko nuke, honek guztiak aldaketa asko dakartzala, eta bai erakunde, bai gobernuek, bai enpresa pribatuek edo sektore pribatuak aurre hartu behar diegu aldaketa horiei guztiei. Premia dugu aldaketa horiek gure egunerokoan integratzeko, gure ibilbide horri estrategikoan txertatzeko, eta integrazio eta egokitzapen horren bitartez bihurtu ahalko ditugu erronka horiek aukera. Eta nola egingo dugu hori? Gure produktuak eta zerbitzuak birpentsatzen, beti ere pertsonen arretaz ari gara eta zaintzaz, baina bereziki gure negozio ereduak birpentsatzen. Ez bakarrik pentsatuz negozioa, produktu eta zerbitzu horietan egon daitekeela, baizik eta multzo guztian pentsatzen, ez? Zer zerbitzu eta zeak jarduera berri lotu ahalko ditugun teknologia eta garapen berri horiekin. Eta horrek emango digu gakoa, aukera eta jarduera eta negozio berriak sortzeko, epe labur eta ertainean horixe da gure adinberriren eta siaren helburua, eta espero dugu guztion artean abian jarri ahalko dugula datozen urteetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ibon Zuaz. Ha llegado el momento de primera mano 4 historias. Orain, lehen eskutik, ezagutuko ditugu 4 arrakasta kasu, eta lehenengoa da Resiboz, eta 4 ordezkari etorriko zaizkiguna. Arantxa del Pozo dugu hemen, Bikomtekeko hizkuntzaren teknologiaren eta hizkuntza naturalaren saileko zuzendaria, Bikomteken adimen artifiziala, ikusizko konputazioa eta interakzioa dute espezializazio. Bestalde, Laura Rodríguez dugu, Kaser Residenzial Betarraneko zuzendaria, eta Gipuzkoako ikastetxeetako koordinatzailea, eta azkenik Francisco Manuel Suárez, ADD Informatika enpresaren zuzendari kudeatzailea. Enpresa mendekotasunaren sektoren espezializatutako softwarea garatzen du, eta Resiplus merkaturatzen du. Adinberri presenta Resivoz by Bicomtec y Kaser Residencial, un proyecto Gold para la economía Silver en el que Adinberri está impulsando la transformación digital en el campo sociosanitario y su transferencia al mercado. El equipo de gerocultoras y gerocultores dedica una parte de su jornada a introducir datos sobre la vida cotidiana y los cuidados de las personas que residen en el centro. Esta circunstancia les quita tiempo para acompañarles y para estar con ellos. Es en este contexto donde nace Resivoz, el proyecto desarrollado por Kaser Residencial y Bicomtec. Una solución que utiliza la interacción por voz para optimizar el registro de información en los centros residenciales. Se trata de una tecnología de fácil implementación y aprendizaje que ya ha sido validada con personal de gerontología con muy buenos resultados. Ofrece un grado de automatización elevado en las tareas de reporte de información y recogida de datos, lo que permite reducir el tiempo dedicado a tareas administrativas que ahora puede ser empleado para incrementar la calidad del cuidado de las personas. Todos los residentes, comida completada. Iñaki, añadir observaciones. Ingesta de líquidos en comida. Bebe zumo en vez de agua. Fin de la anotación. Por otro lado, incrementa la calidad de la información introducida, evitando olvidos. Esto actualmente, y gracias a la tecnología de análisis de datos e inteligencia artificial, abre la puerta a desarrollos futuros que de nuevo redundarán en una atención de mayor calidad para el cuidado de las personas. Añadir observaciones. Santi presenta dificultad en la rotación de muñecas. Fin de la anotación. Resivoz
Es un proyecto Silver que nace de la colaboración entre Caser Residencial y Bicontec y que ha recibido el impulso de Adinberri. Adinberri ha apoyado el desarrollo de la tecnología Resivoz por parte de Bicontec y su implementación en las residencias de Caser. Y gracias a esta colaboración, ADD Informática integrará Resivoz en su solución ResiPlus y además comercializará la solución avanzada. Bueno, Laura, pues cuéntanos cómo surge. Bueno, Laura kontatu, nola sortu zen lankidetza hori egoitza baten artean eta ikerketa zentro baten artean. Bueno, ikerketa artesen barruan sortu zen. Eta hau da teknologia sozialerako elkartea, eta gu kide gara Bicontec eta baita ere egoitza Gipuzkoako elkartea da, eta hainbat eragile sartzen ditu barruan, bi munduan, bai mundu sozialekoak eta mundu teknologikoak, bi mundu guztiz desberdinak dira. Eta gainera nahiko deskonektatuta daude egoitzetan. Teknologiarekin dagoen harremana, gu Biconteken sartu ginenengo egunean iruditu zitzaigun zientzia fikzioko ipuin batean geundela. Baina testu inguru honetan sortu zen kolaborazio hau. Non guk ja planteatu genien jadanik ze arazo eta ze behar genituen gure prozesuen eraginkortasuna hobetzeko, eta Biconteken soluzioak proposatu zizkiguten beste arlo batzuekin lotuta, beraiek lantzen ari ziren beste saio batzuekin. Eta iruditu zitzaigun, zientzio fikzioa murgildu ginela, baina beraientzat oso erreala zen egiten ari zirena. Eta testuinguruari dagokionez, esango nuke Adinberri agertu zela, eta lehen Adinberriren deialdian 2018 urtean, jadanik lehen proiektua jaurti genuen, lankidetza proiektua, Resivoz du izena, eta hemen hasi ginen elkar entzuten. Lau proiektu egin dugu jadanik. Egia esan, haiek gaitasuna dutegu entzuteko eta ulertzeko, eta hori ere ez da gauza erraza. Beraz, oso testuinguru komplikatuagan gaude gaur egun, eztabaida soziala hor puri-purian baitago, egoitzaren ereduak nola izan behar duen. Egoitza eredua orain zalantzan dago, adostasun orokor bat dago, hauxe dioena beharrezkoa dela langileak egotea ondo ordaindua, motibatuak, profesionalizatuak, baina baita ere planteatzen da zaintza sistemaren jasangarritasuna. Herritarrak bere medioekin zaindu behar duen beren burua edo ez. Eta ea gai den administrazio hori mantentzeko. Guk uste dugu teknologiak lagundu dezakela testuinguru honetan, gure prozesuak askoz ere eraginkorragoak izan daitezke, balio denbora askatzeko, eta horrela denbora hori eskin izateko adinekoi badibidez egoitza batean behar duten denbora ze akonpainamendua behar izaten dute gehien bat. Eta hori da, horrela sortu zen Resivoz. Norentzat da, gure ustez, gurearen antzekoa den eremu batzuetara dago zuzenduta. Osasun arloa, adinekoen egoitzak, etxeko zerbitzuan, eta Arantxak esplikatuko digun bezala, soluzio honekin lagundu egin dugu balio denbora askatzen adinekoentzat eta ez administrazio lanetarako. Eskerrik asko, Laura. Labur ikusi duzuen bezala bideoan zer da Resivoz, aplikazio bada, eta informazioa registratzen dugu ahotsaren bitartez, horretarako aldez ezarritako komando batzuk erabiltzen dira, Caserrekin batera aukeratua. Zertan datza, entzungailuari gabeko bat da, ikusi uste bideoan, gerontologoek jarri egiten dute belarrian, eta konektatuta dago Bluetooth baten bidez mugikor batera. Eta mugikor hori, hitz egin genuen erabili genezaken modurik ergonomikoena, eta ikusi dugu, kirol poltsatxoak ematen baditugu, giltzurrun aldean,
ikusi dugu askotan gauzak erori egiten dira eta puskatu egiten dela. Beraz, mota honetako, giltzurrunetako bat erabiltza, gerrian lotuta egotea, hori dela modurik ergonomikoena gailu hau etengabe gainean eramateko, soinean eramateko, eta gailu horrek atzitu egiten du ahots seinalea eta zerbitzari batera bidaltzen da. Odeian dagoena, eta hor egiten da ahots errekonozimenduaren prozesamendua eta erregistroa bidaltzen da erregistro programara. Eta norentza da batez ere resiboz? Alde batetik profesionalentzat. Ze horrela informazioa erregistratu dezakete modu arinago batean, definitu ditugu bidezidorrak ere bai, batez ere aldi berean jaso daiteke informazioa egoilearen inguruan, erregistro lana arintzen du. Eta gainera, momentuan bertan egin dezakete, ez dute txandaren amaieraran itxoron behar, gero registro egiteko ordenagailuan. Gainera eskuak libre dituztenean egin dezakete, eta hori garrantzitsua da. Beste alde batetik, egoiliarrek etekin ateratzen dute lan honetatik, honengatik, profesionalek denbora libre gehiago dutelako eta arreta pertsonalizatuagoa eskain dezaketelako. Eta egoitzek ere etekinak ateratzen dute oro har, ze gutxitu egiten da profesionalen estresa, modu eraginkorragoan egiten dute beren lana, eta ondorioz egoiliarrek arreta pertsonalizatuagoa izaten dute, eta gainera egoitzak kalitate estandarrak mantentzen dituzte, esaten dutenean informazio haudan erregistratu behar dela sisteman gordetzeko. Partekatu nahiko genituzke ere aurkitu ditugun zailtasun batzuk. Lehenengoa begibistakoena, pandemiak harrapatu egin gaitu, eta sistemaren validazioa atzeratu egin da pixka bat, eta birpentsatu egin behar izan ditugu hainbat gauza, eta bigarrena da, sistema mota hauek wifi konektibitatea behar dutela, eta egoitza batzuetan konektibitate hori ez dago behar bezala edatua, azailtasunak dituzte, arazoak uste dugu egoitzak inbertitu egin behar dutela wifiren konektibitatean, eta segurtatu funtzionatu egiten duela modu egokian areto guztietan, gela guztietan, profesionalak lanean dauden haietan batez ere, eta azkenik komentatu, kompetentzia digitalen arloan hainbat aldakortasun arkitu ditugula, batzuk mugikortasuna oso ondo erabiltzen dute, eta entzungailua ere bai, baina profesional batzuei gehiago kostatzen zaie. Beraz, aipatu uste dugula behar bada egokia izango litzatekeela prestakuntzan inbertitzea kompetentzia digitalak lantzeko sektoren profesionalen artean. Bueno, yo voy a hablar del tema de la hoja de ruta que tenemos planteada. Eta bestalde batetik bide horri bat dugu planteatu. Alde batetik Resiboz eta Resi Plus integratu egingo ditugu, hor Bikontekek parte hartuko du, eta guk integrazio teknikoa egingo dugu, Resi Plus beste aplikazio batzuekin integratu alizateko, eta noski egoitzan balidatu egingo dugu integrazioari. Ondoren merkaturatze fase batera pasatuko gara. Hemen azpimarratu hau dela lurralde nazionalean gehien ezarritako sistema. 200 egoitza, adineko egoitza eta eguneko zentrok erabiltzen dute, 1800 egoitzak eta eguneko zentroak dira, eta 400 bat dira hainiztasun funtzionala duten zentroak. Merkaturatzea egingo dugu zuzenean gure profesional talderen bitartez, eta horretarako kanal oso zuzena erabiliko dugu, ez dugu banatzailerik. Beraz gu oso kanal zuzena gara, egingo ditugu froga aurrez aurrekoak, urrunekoak ere bai, erabiltzen ditugu ekitaldiak azokak ere bai, eta horrela merkaturatuko da Resiboz. Eta gainera azpimarratu, hardwareari dagokionez, guk ez dugu merkaturatuko, baizik eta gomendatu egingo diegu gure bezeroei ze gailu diren honenak. Behin bezero batek modulu hau nahi eskatzen duenean, Resi Plus gisa, orduan implantazioa egingo du gure euskarri teknikoa arduratzen den taldeak, bai bezeroaren etxean, in situ, in premis, edo bestela odeian gure SAS azpiegitura. Eta azkenik, baina garrantzitsua ere bai da, bezeroi emango diegun laguntza, hau da, sistemarekin
lan egin dezaten eta errendimendu alik eta handiena atera diezaioten. Hau ere guk geuk egingo dugu gure euskarri teknikoa edo gure laguntza teknikoa bitartez edo telefono bidez. Eta etorkizunari begira, hemen, hainbat agertoke jarri ditugu, ikusteko non lan egin dezakegun etorkizunean, bikontekekin, harremanetan eta kase residenzialekin. Hau da, adimen artifiziala erabiltzen den haietan adibidez faktore bikoitzeko autentikazioa, aurpegi eta ahots errekonozimendua erabiliz, baita ere diktaketa eta transkripzioa, testuak automatikoki sartzeko ahotsaren bitartez, jarraipenak egitea, valorazioak, baita ere anomalien detekzioa, baita ere etorkizuneako gertakarien aurre esatea, eta hainbat aukera ikusten duzuen bezala adimen artifizialak eskaintzen diguna. Eta azkenik, besterik gabe komentatu, 3 erakunde hauek, kase residenzialek bere behar guztiak eskaintzen dizkigula eta validazio prozesuan dagoela. Bikontek dakizuen bezala teknologia arloan erreferente handia da, behar ezagutza ekartzen dute adimen artifizialean, eta gero komertzializazio eta integrazioa do informatika bitartez. Puedan disponer. Denbora gehiago izan dezaten pertsona adinekoei hobeto hartatzeko. Muchísimas gracias. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Vamos con el segundo caso. Eta joan gaitezen bigarren kasuari. Kasuarekin Ubikare Nahia, hemen dugun Nerea Abekamar, Home Healthcaren zuzendaria, eta enpresa horrek zerbitzu integrala eskaintzen du zaintzan eta etxeko zaintzan ere bai. Eta helburua da pertsona nagusien bizi kalitatea hobetzea, euskorrengandik hasi eta mendekotasun larria dutenetaraino. Eta gero gainea telematikoki gurekin da Teresa Klaveria, Mutua Madrileinako etxerako eta osasunerako balio proposamenaren arduraduna. Egunon. Kaixo, egunon. Adinberri presenta Nahia by Ubikare, un proyecto Gold para la economía Silver que Adinberri ha impulsado conectándola con otras iniciativas complementarias y facilitando su despliegue en el mercado. Una de las mayores dificultades a las que se enfrentan los y las profesionales que asesoran a las familias es la de gestionar la información y los datos correctamente. Al no tener una imagen clara de la situación, les es muy difícil priorizar esfuerzos y poner el foco en los casos realmente urgentes. Para cambiar este paradigma, nace Nahia by Ubikare, un software medical device que a través de la inteligencia artificial da soporte a los profesionales, ayudándoles a tomar las mejores decisiones. Nahia es una enfermera inteligente que diseña el programa de intervención personalizado. El primer paso es una llamada telefónica con un familiar de la persona dependiente. A partir de esta conversación, Nahia genera una propuesta personalizada con un presupuesto aproximado. Después, una enfermera se desplaza al domicilio con la herramienta Nahia, realizando un diagnóstico integral y un informe que se comparte con la familia. Este informe contiene un plan de salud y cuidados que activa los especialistas necesarios que llevarán a cabo las intervenciones personalizadas guiadas por Nahia. El papel de Adinberri ha sido clave para conectar con otras iniciativas complementarias y conocer las necesidades de la demanda. Gracias a su labor, Nahia ha asesorado a más de 2.200 familias y ha atendido en el domicilio a 620 usuarios. Además, Ubikare cuenta con todo el apoyo de Mutua Madrileña como socio colaborador y con las certificaciones de sanidad que le permiten prestar servicios en el hogar. Me han ayudado, se puede decir, en todo, para mejorar mi vida. Nerea, konta iguzu, nola sortu startup batek eta Mutua Madrileña bezalako enpresa historiko batek elkarrekin lan egituko aukera? Bueno, guztia bisita baten ondoren izan zen, ez? Ze izan ere proiektu bat pertsonalki ezagutzen duzunean bere baloreekin hor sortzen da txispa hori. Bueno, pues voy a seguir un poco en castellano para que mi compañera... Bueno, gaztelaniaz jarraituko du, Teresa nire kideak ulerna zan.
Zergatik sortu zen Ubikare? Gu misio gisa hasiera bertatik definitu genuen demokratizatu nahi genuela osasuna. Ikusten genuelako alde batetik gizartea gero eta zartuagoa zegoela eta sistema soziosanitarioak gero eta saturatuak zeudela. Beraz horregatik norengana jo nahi dugu? Zein dira gure helburua lehendabizi adineko pertsonak? Mendekoak direnak eta beren etxeak bizi nahi dutenak, eta bilatu egiten dutenak bizkortasun bat, profesionaltasun bat, eta gainera bilatu egiten dutenak zerbitzu osoa, baita ere distribuinanitzeko taldear bilatzen dute, beren burujabetasuna sustatuko duena, eta diagnostiko bat eta zaintza plan bizi bat izateko, egokitu dadin denbora guztian bere egoerara. Bestalde, enpresaetan lan egiten dugu, aseguratzaileekin, erietxeekin, beren datuekin hobetu nahi dituztenak automatikoa izan dadin, baita ere hipotesi eredua egon daitezen, datuen analitika aurreratua, pertsonalizatu haien zerbitzua, eta gainera tresnak teknologikoak behar dituztenak horretarako. Gure balio proposamena ikusten duzuen bezala, guk zerbitzu bat eskaintzen dugu etxeetan, badugu eredu propio bat guk sortutakoa, eta jadanik funtzionatzen ibili dena urtean, eta gero erreferentzia seinale gisa dugu kalitate ziurtagiria, baina gainera osasun ziurtagiria dugu eta baita ere alderdi soziosanitarioa. Ze guk etxera eraman nahi dugu eredu integral bat. Bi munduak integratuko dituena eta etxean izango dena gainera. Ze helbururekin guk gaur egun ezagutzen dugun zaintza hori, zaintzaileekin eskaintzen dugun hori osatzeko beste osasun zerbitzu batzukin. Eta bizi kalitatea emango dionari, adineko pertsonari etxean. Gure erronka beti izan da ikustea nola eraman dezakegun eredu integral hau etxeetara, baina beti eskuragarri egoteko moduan. Hau da, pertsona guztiek aukera izan dezaten zerbitzu honetaz gozatzeko. Ze azken batean, etxera erizainak, psikologoak, hezkuntzaz hezitzaileak eramaten ditugu ere bai. Eta horretarako tresnak teknologiko propio bat garatu dugu. Nahiak deitu diogu naia. Guretzat lankide bada, adimenduna, pentsatzen du eta bere barruan estandare onenak ditugu zaintza arloan munduan. Ze guk azterketa oso sakona egin dugu inguruan dauden ereduetan. Hobeto uler dezazuen profesionalek naia pro dute, hori da alderdi profesionala, non hor diagnostikoak egin daitezkeen modu automatikoan, eta horrela zaintza plana modu automatikoan sortzen da, eta pertsonalizatzen uzten da. Eta hor modu automatikoan sortzen dira gainera aurrera eraman beharreko interbentzio guztiak. Guk jakin nahi duguna da, une oro, zer den egin dezakegun gauzarik onena. Nola egin behar dugun eta nork egin behar duen. Eta horrek ematen dizu tresna denbora guztian. Zergatik, pertsona batek esku hartzea egin behar duen bakoitzean, datua erregistratzen du eta nahiak bere inteligentziarekin badaki urrengo urratsa hobea, zinten urrengo urrats hoberena. Bera, ziklo etengabea da, birak ematen ditu eta eguneratu egiten da etengabe. Guk urtero, adineko pertsona bakoitzarekin baloratzen dugun 3 hilabetez, eta behar izan ezkero denbora gehiago ze, eri espiritualizatzak egoten dira, erorketak eta bar. Baina ez dugu horretan gelditu nahi izan. Gainera beste urrats batzuk eman ditugu norantz tresna honetara hau erabilera profesionala duen tresna izateaz gainera, honek hau edozein familiak ere erabildezake. Beraz horregatik deitu diogu honi ere naia family. Nola egin dugun? Inteligentzia tresnan txertatuta genuen ez gero, pasatu egin dugu hizkera humanoago batera, kalekoagora, mundu guztiak ulertzeko moduan. Beraz, diagnostikoa pixka bat errazagoa da, baina edozen pertsonak egin lezake. Datu batzuk sartuz gero, egiten dizkizun galdera batzuk erantzunez, eta datuak sartuz modu automatikoan, senideari esaten dio ze zaintza egin behar duen. Une horretan, senideak zerbait aldatu nahi badu, edo pertsonalizatu nahi baldin badu erabiltzailearen zerbitzuak, egin dezake.
Baina hor badugu plan bat non esaten dizun egunero zer egin behar duzun. Eta gainera arago doa, ze gainera esateaz gainera zer egin behar duen, gainera biotutorialetan sar daiteke, fitxategietan, baita ere batzuetan, marrazkietan, ikusteko zer egin behar den, edo nola egin behar den gauza bakoitzan. Beraz, ezagutzarik gabe, baina tutoretzarekin eginteko moduan. Beraz, autozaintza bultzatzen ari gara irisgarriagoa izan dadin eta mundu guztiaren gana irits dadin. Eta amaitzeko, hauxe egin dugu. Bueno, jadanik genuen inteligentzia hori, tresna hori, eta horren erabilera hori eramaten ari gara beste egoera batzuetara. Eta hemen adibide bat jarri nahi dizuet. Pandemia hau hasi zenean, ikusi genuen, etzegoela bat ere ezagutzarik gaixotasunaren inguruan. Beraz, nahiak oso ona da datuak sartzen, datu horiek ulergarri bihurtzen, eta oso modu errazean partekatzen, konparagarriak diren ezkero. Beraz, egokitu egiten dugu tresna uzientzat, eta beraz, tresna hau berrogi ospitaletik gora erabili dituzte, gaixoen datuak sartu dituzte, uzian zeudenak, eta lortu dugu 1200 erabiltzaile erreal erabiltzea. Eta horrela, lortu dugu kohorte eta azterlan sakonena egitea COVID-aren inguruan, eta hortik 5 artikulu atera ditugu, 5 artikulu zientifiko argitaratu egin direnak, eta horrela modu bizkorragoan jakin izan dugu ze tratamendu erabili behar diren uzian emaitza hobeak lortzeko. Ze datu hau denbora errealean ematen zen. Hobeto ulertzeko, sartzen zen mediku batek ikus zezakeen gainerako ospitaletako medikuen datuak ondorioak ateratzeko eta jakiteko zeintzen onena. Eta zein da gure bide horria? Horretarako dut nik Teresa hori azaltzeko. Eskerrik asko Nerea, bai, Mutua Madrileñatik bilatzen ari ginen, gure eskaintza indartzea osasun arloan. Eskaini nahi genituen prestazio eta zerbitzu berriak, osasun arlokoak, asistentzia arlokoak, eta gure ikuspegi estrategikotik, gure erabakia izan zen adin nagusikoetatik hastea. Hasieran esan duzun bezala, txinparta hori sortu zen, Ubikerrekin batera lan egin genuenean, eta han egon ginenean aurrez aurre. Eta ikusteko nola zen egunetik egunerako lana, nola integratzen zenuen zuen lan hori etxean, nola zen disiplina anitzeko taldea, eta egia esan Ubiker iruditu zitzaigun eduki genezakeen partnerrik onena. Gainera uste dugulako balio diferentziar bat eskaintzen duela zerbitzuan, etxean egiten den zerbitzuan. Eta profesional talde honi esker, eta software honi esker, nahiaren bitartez bermatu egiten da kalitatea. Eta guretzat funtsezkoa da. Eta beraz, horregatik oso pozik gaude, abentura honi elkarrekin ekin diogulako, uste dugu etxean eskaini dezakegun zerbitzurik onena dela, kalitate onena duena, eta gainera uste dugu, hemendik aurrera, gainera gure babesarekin, lortu ahal izango dugula elkarrekin haztea. Eta honekin jarraituz, azkenean ikusten dugu, modelu eredu eskalagarri badela. Gu hasi ginenean, eta Ubikerrekin hasi ginenean, udan, eta baloratu egin genuen negozio, Euskal Herrian oso oinarritetako negozio gisa adinekoen zaintzan etxean. Eta elkarrekin lanean ari gara, ikusteko nola eredu hau, guretzat arrakasta kasu bat den hau, eta horrela frogatu da, nola eraman dezakegun beste segmentu batzuetara eta beste arlo batzuetara. Beraz, hain zuzen ere horregatik, babesa eskaintzen ari gara orain bere edapen geografikoan, irailetik aurrera, Mutuaren laguntzarekin, Ubikerrek bulego bat irikidu Madrilen, eta helburua da negozio hori ona ekartzea Madrilera, eta horrela zerbitzua familia eta adineko guztien gana eramateko Madrilen, eta honek aurrera egin ala, iritsaraziko dugu Espainiako familia guztietara. Eskerrik asko, Teresa. Hemen dugu amaitzeko
datu batzuk ditugu, inpaktu datu batzuk, espero dezagun haundituz joango garela, baina bideoan agertu dire pixka bat, zentzuk diren familia aholkatuak, etxe akonpainatuak, baina ze enplegu ere egon daitezkeen, Eiderrek ere hasierako aurkezpenan aipatu du. Zentzuk ze enplegu zuzen eta zeharkako sortzen dituen honek, 250 lagun. Eta gainera, gelditu nahi nuke pixka bat egindako kalkulo batean, ikusteko zenbat murrizten genituen bisitak zentro medikoetara. Ze etxean zaintza gehiago dutenez gero, aurreztu egiten ditugu ere baliabide sanitarioak eri etxeetan, asko zeren garestiagoa direnak. Eta hor ditugu ere IGIG proiektua, baita ere argitalpen zientifikoak, eta baita ere prebentzioa arloko proiektu instituzionalak. Egiten ditugunak, mendekotasunera iritsi aurretik jakiteko, hauskortasun horretan nola atzeratu dezakegun mendekotasun aro edo garai hori. Eta onaino iritsinez, eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Nerea eta Teresa Dautoiengatik ze gainea horrela arrakasta egiaztatu dezakegu. Orain 3. arrakasta kasu bat aurkeztuko dugu. Zaintekek IoT egindako Patiok enpresak sortu duena interneten gauzak eta bere helburua da pertsonen bizitza hobetzea teknologiaren bitartez. Gaur hemen dugu Patxi Etxebeste, bere sortzailea, Zaintek IoT proiektuari buruz hitz egiteko. Eta baita ere gurekin dugu Inigo Mijangos, Biobetiongo arduraduna, Berdintasun Justizia eta Gizarte Politikarako sailaren zerbitzua, telelaguntza zerbitzua. Vale. Adinberri presenta Zaintek IoT by Batio. Un proyecto Gold para la economía Silver que Adinberri ha ayudado a testar y a experimentar con programas piloto. El 85% de las personas mayores de 65 años quieren vivir solas, sin perder su autonomía, y es difícil garantizar que tengan todos los cuidados sin que sientan que pierden independencia. Y bueno, pues en este contexto nace Zaintek by Batio. Zaintek IoT by Batio es una solución innovadora que utiliza la tecnología para mejorar el cuidado de las personas mayores que viven solas sin invadir su privacidad, sin cámaras y manteniendo su autonomía. Batio utiliza la inteligencia artificial para garantizar una monitorización 24/7 capaz de avisar ante situaciones de riesgo gracias al análisis del comportamiento de la persona que cuida. Además, su asistente virtual y su red social ayudan a paliar el sentimiento de soledad. ¿Qué tiempo hace? Ahora en Rentería hay una temperatura de 6 grados Celsius con cielos despejados y sol. Se trata de una solución integral que incluye la instalación de los dispositivos y el soporte del servicio, además de convertirse en alarma cuando no hay nadie en casa. Los resultados demuestran no solo que Batio funciona, sino que conecta con las personas que lo utilizan, ya que 8 de cada 10 se sienten más tranquilas sabiendo que Batio Conectados está ahí. 7 de cada 10 mayores también opinan que su asistente virtual es útil. Y un 74% de los familiares acceden más de una vez al día a la APP. La solución ya ha sido testada en más de 100 hogares guipuzcoanos. Gracias a Adinberri hemos podido presentar, testar y pilotar Batio Zaintek IoT. Además, nos ha conectado con su mercado público, que son servicios sociales de los ayuntamientos, Betion y otras entidades tanto público como privadas, con el objetivo de poder llevar nuestra solución al mayor número de personas posibles. Bationk ematen diguna da bi gauzonak. Alde batetik berak etxean gelditu nahi du, eta hori lortzen dugu. Eta beste alde ere gure lasaitasuna, ze momentu oro ikusten ditugu bere mugimenduak etxetik, eta horrek asko lasaitzen gaitu. Sí, más tranquila, más segura y puedo seguir en mi casa haciendo mi vida como siempre. Qué importante dotarles de... Ze garrantzitsua dan lasaitasuna ematea. Patxi, nola antzeman zenuten premia hori Zaintek IoT garatzera eraman zizuena? Prozesu bat izan da. 2013an genekien hau egin nahi genuela, gure logoan 4 ikono zeuden, eta batek dagoeneko erreferentzia egiten zien
pertsonen zaintzari beraien etxeetan. 2018an premia askoz ere larriagoa edo ikusi genuen, eta enpresa barruan test bat egin genuen ikusteko berritu genezaken sektore honetan, eta 2019an merkaturatu genuen lehenengo bertsioa. Hemen zaudeten atoko askok ezagutu zenuten, eta azkenik, 2020an birusa iritsi zen, eta hori zela eta askoz gehiago zentratu ginen bigarren bertsioan, erabilgarriago izan zedin, 2021an prest izan genuen bigarren bertsio hori, pilotua egin dugu adinberriri eta aldundiari esker, eta merkaturatze fasean dagoeneko. Guk premia hori antzeman genuen, baino ikusi genuen zertzegoen merkatuan, eta zeuden soluzio batzuk, beraien lana egiten zutenak, baino arazoak ere zeuzkatenak. Irten bide horiek ez dira prediktiboak, erreaktiboak dira, nahi dute, edo eskatzen dute pertsonek zerbait jartzea gainean, pertsonek konturatu behar dute gainera, zerbait ari zaiela pasatzen zerbitzuari dei egiteko, eta horrek eskatzen du, pertsonak zerbait egitea, ekintza bat egitea, eta hori arazo bat da. Bestetik ikusi dugu irtenbide horrek ez dituela tartean sartzen senideak, ez? Senidearen interesa da batik bat maite dutenen bizitza hobetzea. Soluzio horiek ez dira digitalak eta ez dute aukerarik ematen ekosistemak eraikitzeko inguruan edo datuak aztertzeko. Guk Sanitek IoT proiektua egin dugu, 115 familiak parte hartu dute, eta gainera nahi izan dugu erakundeek, entitateek ere parte hartzea, batez ere familiak bilatzen, baina bereziki premiak detektatzen eta premia horietan zentratzen. Ze premiak oso handiak dira, oso zabalak dira, entitate horiek oso garrantzitsuak dira gure lurraldean, Kutxabank, Betion, Foru Aldundiaren gizarte zerbitzua, Udalak, Andoaingo Udala, hemen dagoena, Gipuzkoako farmazeutikoen elkargoa, Casa Residencial, Adinberri, Adinkide, eta nori dago zuzenduta irtenbide hau, beren etxeetan bakarrik biziren pertsonei, egoitzetako erabiltzaileei, ze ari dira, sistema hauengatik galdetzen, eta sektoreko hainbat entitateri edo erakunderi. Zein da berrikuntza? Guk premiak ikusten ditugu, arazoak ikusten ditugu, eta pentsatzen dugu, nola konponduko dugu hau? Orain egiten ari dena da gailu kopurua handitu eta gailuak asko erabili, guk nahi duguna da gailu horiek simpleak izatea. Eta bi berrikuntza vektore txertatu ditugu, adimen artifiziala eta laguntza virtuala. Guk ez dugu kamerarik jartzen etxeetan, guk jartzen duguna da zentralita bat, zentralita horrek biltzen ditu beste gailuetako mezuak, kudeatzen du adimen artifizialeko algoritmoa eta laguntzaile virtuala, etxeko korridorean jartzen dugu sensore bat, eta batez ere logela edo gela nagusiko edo zaintza behar duen pertsonaren gelako jarduera kudeatzen du, gero sarreran ere atean jartzen dugu, irterak eta sarrerak kudeatzeko, eta hozkailuan ere jartzen dugu, ikusteko ze elikadura ohitura dituzten adinekoek. Sensore horiek oso optimizatuta dute, beraz emaitzak ere oso zorrotzak dira. Gero, senidearen mugikorrean jartzen ditugu seinale batzuk, baina seinale horiek iritsiko zaizkie bakarrik errutina hori hautsi egin behar da. Horrela, senideak lasaiago daude eta badakiten noiz eman behar dituzten zaintzak, hau da gauza garrantzitsuak gertatzen direnean. Gero, profesionalentzako tresnak ere ari garatzen datu horiek eskura izan ditzaten. Baina premiek ez dituzte bakarrik gailuak eskatzen, zerbitzuak ere eskatzen dituzte, etxeetan konexioa jarri behar da eta jarri dugu, sistemaren konfigurazio personalizatua egin dugu, instalazioa arduratzen gara eta abiarazteaz ere bai, trebakuntza eskaintzen dugu, gailua erabiltzeko, eta senideei ere laguntzen diogu laguntza virtuala erabiltzen.
adineko pertsona batek ez dio aterako behar duen etekina laguntza edo asistente virtual horri, eta horregatik eskaintzen dugu laguntza. Zer eskaintzen digute tresna hauek? Arazoi aurrea hartzea, senidearen zaintza ere bultzatzen dugu, bakardade sensazio hori txikitzen dugu, laguntzaile virtualari esker, eta beste hainbat onura, adibidez, eskaintzen dituzte oroigarriak edo memoria jokoak, bakarrik bizi diren pertsona hoientzat oso garrantzitsuak direnak. Beste alde batetik prebentzioari eta automatizazioari esker erakutsi dugu aurrezkiak ere eskaintzen ditugula sistemaren kostuan, aurrekontu berarekin jende gehiagorengana iritsi ahal izateko datuak eskaintzen ditugu, baita ere azterketarako oso garrantzitsua da hori erakundeentzat, azterlan horiek ikusi nahi dituzte, txosten horiek ikusi nahi dituzte, eta plataforma bat ere eskaintzen dugu beste zerbitzu batzuekin eta beste produktu batzuekin integratu daitekeena plataforma hori. Orain Inigo hori emango diotitza, berak bere esperientzia kontatuko du, nola joan, zer egin duen proiektuan. Bueno, betion, euskara zingot, bai, ez dut orokorrendan nola gizula. Betion zelan sartu zen proiektuen, ez da, lehen da bizi jatorri izan zen adin berriren eskaera bat, haiekin batera jarduteko proiektu honetan, orduan lehenengo helburua zen batera garraitasuna behiratzea, zelan partekatzen ziren sistema bat eta beste betion zerbitzua, batio zainteken zerbitzuarekin batera etxeetan. Hori izan zen lehenengo helburua. Bai? Gero, nahi nuen egiaztatu bai, zelako iritzea zeukaten erabiltzaile guztiek, zelan sentitzen ziren haiek eta haien familiakoek bai. Gero jarduera zelan izan zen. Lehenengo egin genuen izan zen, txertatzea zenbat erabiltzaile genukan perfil zehatz batekin perfila erabiki genuen, nahi genuen lehenengo izateak Donostialdean bizi zirenak, gaitasun oso eukitzea, autonomia personala, oso garrantzitsua zen hori bai, bakarri bizi zen pertsona bai izan behar ziren, profil horietan, egiaztatzeko zelan mugitzen ziren eta zelan ez. Eta, nolabaiteko harreman txiki bat eukitzea teknologia berriekin, ez da? Gero, bai, guk etxeetan, gaur egun 220 piko detektagailu, presentzia detektagailu, beraz nahi genuen etxeak aukeratzea, holako detektadorik zeukatenak. Beraz, perfil hori behin aukeratuta, hasi ginen deiak egiten, identifikatu genuen 5.000 eta piko pertsona erabiltzaileak, deia asko egin genuen, haiek konbentzitzeko, azaltzeko, zelan zaratzen zaiteken proiektuan eta dana, eta teknologia zertan zetzan. Dei guzti hori eta lan guzti hori egin zuen gurekin bat territori den Leire Tamaren, lankideak, berak lan eskerga egin zuen, eta eskerren nahi diot emetik. Bigarren pasoa izan zen batioekin batera, etxetera joatea, zitak amankomune egitea, edo zein motatako arazo tekniko sortzen bazan, hori batera egiteko. Eta iritziak zentzu ziren, alde batetik, erabiltzaileen familiarrek oso positiba izan ziren, oso baikorrak izan ziren, lehen patxik aipatu bezala, haientzat lasentasuna handia da jakitea bera izan dutako pertsona ondo zentu dagoela, eta teknologikoki kontrolatzen dugula bere ohiturak eta bere etxetik sarrerak eta noiz altzen den, zelako gauza egiten dauen, ohitura guztiak kontrolatzea oso interesgarria izan zen familiakoentzat. Eta erabiltzaileentzat, hobekuntza puntu bezala aipatu dut, haientzat kontrol hori nolabait, zentzantzio hori moteldu behar dugu nolabait. Hori lantzear dago eta landuko gu, seguro, baina berentzat zentzazio hori berien zailetareko badakitela noiz ateratzen diren etxetik, noiz urtetan diren egiten dauen, ohitura horiek kontrolatzea izai horren beste gustatzen. Eta gero beste aldetik, emergentzia kasuan batzutan, haientzat errazagoa dela botoi bat zakatzea, Alexiarekin kontaktuan jartzen edo berraite, baina hori hobekuntza puntuek segurazki batiokoek hobetuko duela, emetik aurrera. Bueno, pues eskerrik asko, Iñigo. Acabo que me quedo sin tiempo. Emaitzak adierazle oso garrantzitsu bat da, familien 40% inguruk esan dutela sistemak lagundu diela gertakari bat, arazo bat edo anomalia bat detektatzen, produktua merkatuan da, akordioak ditugu dagoeneko, lehenengo Andoaingo udalarekin eta gure mugetatik kanpo Fuenlabradako udalarekin ere bai, eta enpresekin ere ari gara hitzarmenak egiten, merkaturatzen ari gara produktua, hilean
eskatz batengatik pixka gehiago izan dezakete sistema etxeetan. Eta roadmapa edo ibilbide horria dagoeneko ezarrita dugu, ze garatu behar dugu, dashboardarekin ari gara, familiek eskatu digute kamera, oso bitxia da. Eta ari gara probatzen beste gailu batzuk, pertsonen osasuna kontrolatzeko, eta hori da guztia. Zuekin ikusi dugu beste eredu arrakastatsu bat, kolaborazio publiko-pribatuaren beste eredu arrakastatsu bat. Y vamos con el cuarto. Orain, laugarren arrakasta kasua ikasiko dugu, Konpai Robotics, 2016an sortu zen, bidarten, soluzio berritzaileak eraikitzen dituzte, sektore sozio-sanitarioarentzat, esperientzia zabala dute robotikan eta biomedikoan. Marina Jalabert animazio robotikoan aditua da, eta labur-labur esango digu, espresak nola egin duen. Eta Konpai Roboten 3. belaunaldia aurkeztuko digu, Europako hainbat egoitzatan badutu dagoeneko errobot hau. Bueno, Marina nos va a contar qué aportaciones y aplicaciones trae la robótica. Marina kontatuko digu robotika sozialak ze onura ekarri dizkien egoera zaurgarrian edo mendeetasun egoeran diren pertsonei. Pentsatze uste duzue robot batek pertsona bat zain dezakela, nik uste nuen ez, ni zaintzailea izan naiz 10 urtez, nire bokazioa beti izan da pertsonen arreta, pertsonak entzutea, pertsonak lasaitzea, eta robot batek ezingo du hori inoiz egin. Hala ere, zaintzaileek gero eta denbora gutxiago dute beren lana egiteko, lan administratibo handi egin behar dute, lan logistikoak, eta gero eta denbora gutxiago dute pertsonak zaintzeko. Horregatik gure helburua Konpain da zaintzaile horiei denbora pixka bat gehiago eskaintzea, liberatzea, askatzea, ez da? Laguntza horrekin, eguneroko lanetan, aukera izan dezaten edo denbora izan dezaten egoiliarrez arduratzeko. Konpai Robotics enpresa txikia da, talde txikia du, bidarten gaude ezarrita, 10 pertsona inguru gabiltza lanean, robotikaren arloan egiten dugu lan. 2016an sortu genuen Konpai, robota 30 urteko esperientzia zuen robotikaren arloko enpresaren zati bat erosi ondoren, eta robotak egiten ditugu, robot sanitarioak, baita ere logistikoak eta desinfekzio lanak egiteko robotak. Gure helburua da funtzio anitzeko robot bat sortzea, horretarako premiak identifikatu ditugu lehenik eta behin. Egoitzetan ze premia dauden. Eta premia horietan oinarrituta, hainbat ondorio atera ditugu, guk behar dugun robotak, pazienteen eta egoilearen arteko loturei eutxu behar die, zaintzaileen laguntzaz, zaintza eta logistika funtzio bat garatu dugu. Nahiko genuke egoilearrei hainbat motatako laguntza eskaintzea, adibidez mugitzeko laguntza, gero erakutsiko dizuegu pixka bat nola funtzionatzen duen robotak, animazioa ere sartu nahi dugu, animazio egokitua, adinekoentzat horretaz gain, beste modulu batzuk ere txertatu nahi dizkiogu, pertsona horiei laguntzeko azken buruko helburua da, funtzioan itzeko robot bat sortzea egoitza bakoitzeko premietara egokituko dena. Probatu dugu robota egoitza sanitarioetan, adinekoentzako residentzia batean, 12 hilabetez, egunero joan gara ara, Konpai probatu dugu, eta 12 hilabete horietan ikusi dugu ze kaso dauden, nola erabiltzen den, esperimentuak egin ditugu funtzio bakoitzarekin, hobetu ditugu funtzio horiek,
eta zaintzaileen handik gertu egon gara, haiekin batera garatzeko robota haien laguntzarekin edo buruz buru egiteko. Robotaren oinarrizko funtzioi dagokienez, bada dibertsio zati bat, ez? Bada egoitzetan asko gustatzen zaie hau, kartografiatu egiten du robotak egoitza osoa, eta mugitu egiten da egoitzan barrena, eta hortik aurrera hainbat kasu ematen dizkiogu, eta hainbat lan egoitzatik ibiltzen da, eta hor konturatzen da, noiz dauden zaintzaile guztiak okupatuta edo lanean, eta aztertzen du zer gertatzen den. Robotak musika jartzen du, informazioa ematen du, egoitzari buruz, adibidez eguneko menua, ze jarduera egingo diren egun horretan, zeinen urtebetetzea den, hori guztia eskain dezake robotak, eta beste 11 kasu, ez? Dibertsio ronda edo deitzen diogu. Eta giro lasaia sortzeko aukera dauka robotak. Bada beste funtzio bat, bada laguntza funtzioa, edo asistentziakoa. Ze konturatu gara pertsonen autonomiari eusteko, mugitzeko aukera izan behar dutela, hortaz, funtzio automatizatu bat egin dugu pertsonei mugitzen laguntzeko. Ez dakit zergatik alde egin duen robotak? Barkatuko diguzue, alde egin nahi zuen. Robotak ez du bateriarik eta joan da konektatzera, kargatzera, horretarazi joan. Bateria gutxi duenean horixe egiten du, bere basera edo kargatzera joaten da. Esaten ari nintzen, ibiltzeko laguntza hori eskaintzen duela. Sensoreak ditu pertsonen oinetan, eta egokitu egiten da pertsona horren ritmora. Ea, ikus ezagun funtzionatzen duen, oso bateria gutxi geratzen zaio. Orduan, robota erritmo horretara egokitzen da, nahi du estimuloa sortu, ez? Adineko pertsona mugitu dadin, ibil dadin. Baina testu inguru seguru batean. Robotak detektatu nau, antzeman nau, badaki hemen nagoela. Eta urrats bat edo pauso bat ematen badut, robotak aurrera egiten du, eta ni geratzen naiz, robota ere geratu egiten da. Hemen badira, eusleku batzuk, asko landu dugu asistentzia ibiltzeko, oinez ibiltzeko funtzioa, fisioterapeutarekin batera adituekin egin dugu lan, prototipo hau sortzeko ergonomikoak dira eusleku hauek, doitu egin daiteke altuera, oso beharrezkoa, helduak hobeto hel daitezen, esperimentazio fase batean gaude, ez dugu ahaztu behar hori. Esperimentazio urte horretan ikusi genuen, erabiltzen genituen euslekuak ez zirela oso ergonomikoak, eta proiektu honi esker, aurten egingo dugun proiektuak aukera emango digu barra horiek aldatzeko eta hobetzeko. Hori izango da aldatuko dugun gauzetako bat. Robotak oso harrera ona izan du egoitzetan, jakin-min handia sortu du, zerbait berria eskaintzen du, adineko pertsonak jakin-min handia izaten dute, eta gustatzen zaie robotarekin interaktuatzea. Badira mugak, noski, esan dugu lehen ere. Robotak wifia behar du. Beraz egoitzetan wifia egon behar da, robotak funtzionatu ahal izateko. Eta gaina kalitate handikoa da konexio
wifi ona izan behar du, eta ez orain arte ez dira oso onak sareak. Horretaz gain, jendeak jakin behar du nola erabili teknologia berriak, horregatik trebakuntza ere beharrezkoa da profesionalen artean. Eta hori ere ari gara garatzen. Zein da gure ibilbide horria 2022-ko? Aurten, gehiago esperimentatu nahi dugu robota hobetzeko, ibiltzeko funtzioa hobetu nahi dugu, asko ari gara honetan zentratzen, barretan, euslekuetan, ergonomian, nahiko genuke baita ere gure aplikazio eremua zabaldu, barnean sartzeko logistika, hainbat lan robotizatu nahi ditugu, zaintzailei denbora gehiago emateko, ez hasieran ere aipatu dut hori da, gure helburua, era eskerrik asko hau da guztia. Arrakasta kasuen aurkezpenean esan dugunean 15 minutuko atsedenaldia egingo dugu, eta animatzen zaituztet denbora tarte honetan slaido erabiltzeko, gero laburbildu dezazuen hitz batean zer iruditu zaizkizuen orain arte aurkeztu ditugun kasuek, eta atsedenata gero ikus dezagun Silver Economy buruzko hitz hodei hori, beraz, hortara animatzen zaituztet.
Beno, prest gaude hartzeko eta ziarrezko ekonomiaren inguruan gehiago jakiteko, jango gara eserlekuetan jartzen eta bagoaz. Bueno, para seguir sabiendo más sobre Silver Economy-ri buruz gehiago jakiteko, sektoreko erreferente bat gonbidatu dugu, Juan Carlos Alcaide da, Aureneko presidentea, eta Silver Economy liburuaren egilea. Egunon guztioi, Juan Carlos, lagunduko diguzu, mesedez, orain arte ikusi digun guztia laburbiltzen. Bai, oso interesgarria da. Entzun ditugu hainbat hitzaldi, hainbat tag, odei edo ikusi dugu, baina hitz gako bat dago, teknologia. Horrekin laburbilduko genuke guztia. Tag, odei horretan ikusi dugu etorkizuna, berrikuntza, eta argi dago, dena dagola lotuta, elkar lotuta. Nik laburpentxo bat egin dut, hitzaldi guztiena, entzun dugun guztiarena, eta nirea aurkeztu baino lehen, nire laburpena aurkeztu nahiko nizueke. Oso eskematikoki aurkeztuko dizuet, tag edo etiketa odei honetan gako hitza teknologia da, eta argi dago, etorkizun handiena duen kontzeptua H-Tech dela, hau da, teknologiarekin lotutako guztia. Gure hemen kide guztiak, ubikare batiok, rezibok, denek aipatu dute zerbait adimen artifizialarekin lotuta zegoena. Adimen artifiziala datu elikadura edo, ez? Datu elikatzea oso ederra da kontzeptua. Datua elikatzea eta datu horiek aztertzea funtsezkoa da Silver Economy-ari dagokionez gaur egun ikusi dugu robot bat, hemendik agertokitik bera joan nahi zuena. Zergatikan funtzionatzen du robot horrek, datuak badaudelako eta badelako adimen artifizial bat elikatzen duena. Gero domotika, konektatutako etxea, hiperkonexioa, hori da, izan da hitzaldi guztien ideia nagusia. Teknologia eta pertsonalizazioa. Aurkezturiko kontzeptu guztiek, eta hor ikusi dugu odei horretan, guztiek konektatzen dutek pertsonalizazio kontzeptuarekin. IoT zitzen dugu, Internet of Things, baina portaeren internetaz ere hasi gara entzuten. Hau da, sentsoren bitartez ezagutu ahal izango dugu, Mercedes gaur 3 aldiz jaiki dela komunera joateko, edo ez dela behin ere jaiki eta 8 ordu daramatzala komunetik pasagabe. Beraz, Mercedes Andrearen errutina horiek zaindu egin behar dira, ikusteko zer ari den gertatzen, zerbait ez da bilelako ondo Mercedesen etxean. Ondorioz, rutinak, monitorizazioa da bigarren kontzeptua, pertsonalizazioa da bigarren terminoa, zaintza, vigilantzia, monitorizazioa, teknologiaren bitartez. Hirugarren ideia, nire ustez, da Silver Economy ez dagoela lotuta etxearekin bakarrik, naiz eta funtsezkoa zentrala izan. Esan digute pertsona gehienok nahi dugula gure etxean zartu, eta gure etxean egon ahalik eta gehien ikusi dugu bideoetan. Baina bada une bat, erabakitzen duguna egoitzara joatea, eta hortaz teknologia eta zaintzak ikuspegi bikoitzetik jorratu behar dira. Egoitza eta etxea eta egoitza. Eta Silver Economy bi munduekin dago lotuta, ezin da bakar batean zentratu besteari bizkarra emanda. Beraz, kontzeptu gakoa da zaintza zauden lekuan, baita ere kalean. Bada teknologia aukera ematen diguna pertsonak zaintzea kalean daudenean, Mercedes Andrea kalean dagoenean, badidez ikusteko eroriko bat hartu duen edo ez. Beraz, hitzaldi guztien laburpen bat egiteko, esango genuke Silver Economy eta teknologia ez dagoela bakarrik pertsona helduen gana orientatuta. Badira 3 gizatalde, 3 kolektibo, aukera emango digutenak gailuei etekin handiena ateratzeko.
noski adineko pertsonak, baina baita ere senideak eta zaintzaileak. Ondorioz, tag odei honetan ikusi dugu familia hitza. Familia ezinbestekoa da. Zaintzaileak, familia eta adineko pertsona. Gailuek erabilgarri izan behar dute, erabilerraz. Eta adinekoentzako eginda egon behar dute, adineko pertsonekin. Ze egiten badugu tresna sofistikatu egia, adibidez Rosa Monteroren La Tribuna irakurtzea gomendatzen dizuet, El País egunkarian, joan den asteburuan, egiten dira aplikazioak adineko pertsonentzat, baina askotan ez dakite horiek erabiltzen, adibidez mugikor batean. Ze 76 urtetik gora, smartphoneak ez dira gehiegi erabiltzen. Beraz, laugarren ideia litzateke familia, zaintzailea, adineko pertsona hor egon behar direla erabat koordinatuta. Nire ustez bada kontzeptu bat oso ondo labur biltzen dituena gaur goizeko hitzaldiak. Hau da, tek euki behar dugu, baina ez dugu ahaztu behar touch. Hau da, teknologia izan behar dugu, baina giza ikutua funtsezkoa da. Bideo guztietan ikusi dugu Batioren proiektuetan, Nahiaren proiektuetan, robotika soziala konpaik egin duena, denek hitz egin digute teknologiaz, baina giza ukitu horretaz, touch horretaz, ezinbestekoa bai da. Gailuak bai, pertsonentzat, pertsonekin, eta azken ideia litzateke gailuak eta zerbitzuak osagarri eta orientatuta egon behar direla, ze gailuak bere horretan bakarrik ez dute funtzionatuko. Zerbitzuak teknologia gabe ere ez lirateke nahikoa. Beraz, ondo iruditzen bazaizue, nire ideiak aurkeztuko ditut orain, eta sakonduko dugu aurkeztu duan honetan guztian. Jarraituko denik? Bai, jarraituko. Se habla en el... Eta marketing munduan, eta bezero esperientzian, eta erabiltzaile esperientzian hitz egiten da omnikanalitateaz. Nik uste dut hitz hau oso polita dela, omni, que oso zaindua egotea, esan nahi du, monitoreoa, kontrola, pertsona zainduta dagoena beti. Ez kuskusian ibiltzeko nahiagatik, edo zurrumurrutan ibiltzeko gogoagatik, baizik eta Batio bitartez eta Resibosen bitartez ikusi dugu nola ahotsaren erabilerak indar gero eta handiagoa duen. Nire ustez etorkizun oso handia dugu epe labur eta ertainean. Eta hemen, ari nahi zaintza kognitiboaz. Zer da kognitiboa? Kognitiboa da ezagutzarekin zer ikusia duen oro. Eta zer ikusi du ezagutzarekin? Hau da, datu elikatze hori edo elikadura hori eta adimen artifiziala. Nire iritzia palean, etorkizuneko zaintza, etorkizun hurbilekoak zer ikusia du adimen artifizialarekin eta zer ikusia du datuekin eta azterketa etengabe batekin. Zaindu egin behar dugu tatxkeiego egon dadin. Hau da, zaintzak badu osagai guztiz humanoa. Adimen artifiziala eta big data oso garrantzitsuak dira. Ez dugu ahaztu behar arrakala digitala dagoela. Texas, Vodafone, fundazioak esaten digu arrakala digitala 74-75 urteetan dagoela une honetan. Eta ni orain justu proiektu batean nago eta kontoratzen ari naiz adin honetatik gorakoak arazoak dituztela smartphonea erabiltzeko. Ondorioz, haiei teknologia eman behartzaile, bai, baina erabilgarria, adiskidetsua. Beraz, gauzak egin behar dira adinekoentzat, bai, baina gauzak egin behar dira adinekoekin batera, ze askotan gauzak egiten ditugu teknologoek pentsatzen dituztenak teknologoentzat edo 35 urte dituzten senidentzat eta smartphonea sakelean dutela jaio direnak nolabait esateko. Beraz, oso garrantzitsua da kontutan hartzea silver ekonomian publiko heterogeneoak ditugula. Ari gara silver ekonomikoa hitz egiten, adineko hitz egiteko, baina hori zer da? Definitu beharko da. Zer da adinekoak, 60 piko urte dituztenak, 60 piko urte dituztenak egunkari digitala kontsumitzen dituzte tabletetan.
eta erruz gainera. Eta bideotan ikusi ditugun pertsona batzuk erabat sinetsitean nago smartphone batekin ezakitela zer egin. Zuk erakutsi diezaiekezu, nire Izeban Barujarekin egiten dudan bezala, 80 urte ditu. 40 urte saiatu naiz smartphone bat erabiltzea, WhatsAppak eta argazkiak erabiltzeko, baina oso azkarra da. Baina bere pentsamendu arkitekturaren kontra doa. Ez baitu ohiturarik eta asko kostatuko zaio. Behar bada teknologia desberdinetara joan behar dugu. 70 urteko profila duten pertsonentzat edo 80 piko dutenentzat, beraz publikoa heterogenoa da. Beste ideia bat guztiz garrantzitsua. Silver ekonomian eta frogatu da hitzaldi guztietan, eta ikusi dugu Batiorekin, ikusi dugu Caser residenziali buruz hitz egiterakoan, ze mutu madrileñak duen rola ubikarerekin. Hainbat publiko daude, alde batetik dugu adinez nagusia. Baina badugu osagai oso garrantzitsua. Hau da, silver ekonomika oso garrantzitsua izaten jarraitzen du administrazio publikoa. Silver ekonomiak mugitzen duen 90% administrazio publikoa da. Epe laburrean merkatu pribatua zabalduko dela espero dezakegu, baina gaur egun merkatua B2G da, hau da gobernua. Eta noski, eta argi eta garbi bilakaera bat dago egoitzen mundutik eta zerbitzuen munduan eta egiezinen munduan. Esaten diguna, silver ekonomiaren barruan hainbat merkatu daudela. Eta partikularraren munduan. Adinez nagusiak erabakitzen du, adinekoak, batzuetan. Egia dena da, negozio ereduak diseinatzen ditugunean, kontutan hartu behar dugu, oso nagusiak diren pertsonak, zoritxarrez ez dutela beti erabakitzen. Ze badira elementu batzuk beren etxeetan, robotikarekin lotuta daudenak, eta badaude elementuak, finantza erabakiak, seme alabek hartzen dituztenak. Beraz, oso pertinentea da aztertzea kolektibo desberdinak daudela, eta silver ekonomikoan kontuan hartu behar dugu familiaren profila, eta baita ere zaintzaileen profila, oro har guk esku artean dugun arlo honetan behintzat. Prediktibitatea, pertsonalizazioa, ekintza, prebentzioa, hitz asko daude perekin hasten direnak, eta oraintxe konturatu naiz gainera. Teknologiaren bitartez, berriz ere esango dut, hitz funtsezkoa silver ekonomian, eta gainera ekitaldian ikusten da big data eta adimen artifiziala. Bien arteko nasketak uzten digu pertsonalizatzen, pekin hasten dara, bai? Prebentzioa egiten, teknologia bidez, gai izango gara osasun krisi bat aurrezaten pertsona batengan. Datu masa kritiko bat dugunean aurreratu egingo gara. Eta jakingo dugu, Mercedes Andreak, iktusak izan dezakela. Kontu zibili behar da, ze bere profileko pertsonek horrelako krisiak izaten bai dituzte garun mailan. Eta horrek uzten digu aurre ikusten ze jokabide egon daitezken, eta ze joera egon daitezken herri batean, udalerri batean, eskualde batean, Gipuzkoan zate baterako. Beraz, adimen artifizialaren bitartez eta dataren bitartez kontrolatu ahal izango dugu Mercedes Andrea, baina baita ere herria, udalerria eta etorkizun hurbila gure aukerari dagokionez, gure gizarte ekintzari dagokionez eta proaktibak izango gara horrela. Ondorioz, mesedez jainkori erregutu beharko diogu teknologiak lagundi ezagula. Handitu egingo da mendekotasuna, demografia hor dagoelako, beraz adimen artifiziala gure salbamena da. Hitzez hitz esan da. Atzak gurutzatu beharko ditugu eta inbertitu beharko dugu lagundi ezagun. Beraz, lasaitasuna eiderrek esan digu. Ze ondo, gerota gehiago, lan egin dezakegulako lasaitasuna handiago batea eskaintzeko etxei. Hau da gakoa. Guk etxean sartu nahi dugu eta nahi dugu lasai egon. Sentsoren bitartez, kamera bidez edo ez, ze Batiok esan digu pertsonak sentitzen dutela beren bizitzan sartzen direla kamerak. Baina elementu askoren bitartez kontrolatu dezakegu
pertsonei erakutsi adi gaudela, eta gainera laztandu ditzakegula pertsonak behar duten une horretan. Ze gainera beren bizi historioa ezagutu dezakegu Resiboxen bitartez, jakin dezakegu zein den pertsonaren profila hartzen ditugun ohar guztien bitartez, bere biomedikoan eta bere historialean. Kasu honetan, etxean bizi den pertsona bat, zaintzailea oporretan baldin badago, eta beste pertsona bat baldin badago, biteiratu diren datuei esker, horri esker, pertsona berri horrek laztandu dezake, ze badaki zein den bere historikoa, zeintzuk diren beren oinaz minak edo flakiak. Beraz, teknologiaren bitartez, ia esan dut biba teknologia, baina eske, hola esango du, biba teknologia. Ze uste dut adiskide maiteak, teknologiak ez badigu funtzionatzen, benetan jai dugu gizarte gisa. Oso serio esango dut. Uste dut zoragarria dela teknologia eta beharrezkoa funtzionatzen. Goiz osoan aipatu dugu zaintzaren kontzeptua. Uste dut denon gogoan dagoela zaintzak premiazkoa dela mendekotasuna dagoenean. Auskortasuna hitz egin da, premendekotasuna, aurre mendekotasuna litzateke. Baina badira gauza gehiago, nik uste dut etorkizunean, egongo dira gauza guztiz zoragarriak. Eta entretenimendua da beste hitz bat, ni duela gutxi, ni soziologoan naiz, eta ikerketa bat egiten ari nintzen, kualitatibo bat, enpresa batentzat oso sendo dabilena teknologia arloan, adinekoen teknologian. Eta enpresa honek nahi du Telecincokin lehiatuko den zerbait egin. Baina ze burutik jota nago? Ez nago burutik jota. Ez da zaila. Besterik gabe, pasei, zinema, eduki hornitzailekin hitz eginez, posible da Izeba Marujak, 91 urte betetzear dagoena, Alex Jantzeko bati esatea, jarri Marujita Diazen zerbait, Sara Montielen zerbait, edo Vicente Parra, edo garai bateko antzezle baten filma bat jartzeko, zine debarrion agertzen den horietako bat, lan egin deteke entretenimenduan, baina baita ere jakin zintzuk diren pertsona batek dituen zaletasunak, hau da, epidemia bat baitugu epidemiaren barruan, adinekoen bakardadeak. Datuak aztertuz gero, benetan kezkagarria da zenbat pertsonak pasatzen dituzten egunak, hilabeteak beste gizaki bat ikusi gabe. Hau, benetan, erotu egiten zara, hori horrela egon ezkero. Ni lehengo astean 3 egun egon nintzen etxean bakarrik inor ikusi gabe uste nuen, zerbait gertatuko zitzaidala. Afinitatea lantzea ondo dago, adimen artifizialaren bitartez, adin berri horretan ari da lanean. Oso garrantzitsua da bakardadea nahi ez denaren aurka egitea, ez da nahastu behar bakardadea eta bakarrik egon nahi izatea. Adibidez, bakarrik egotea liburu bat irakurtzeko, eta horretarako bakarrik egon behar dut. Baina desberdina da bakarrik egotea ez daukadalako norekin egon. Beraz, badakit Erresuma Batuak baduela osasun bakardadearen ministerio bat eta horrelako gauzak. Lan egin behar dugu beraz, adimen artifizialak lagundu diezagun antzeko jendea bilatzen, gure herrian beste jaun batzuk, beste andre batzuk, adibidez lora zaintza gustatzen zaiena, edo sukaldatzea, edo bestea gustatzen zaiena. Beraz, ez pentsatu teknologiak bakarrik balio duela mendekotasunarentzat. Badira teknologia batzu balio dutenak beste gauza batzuentzat. Eta zahartzea aktiboak, ni orain aholkulari naiz startup batean, Kataluniako startup batean, eta lanean ari dira adinekoekin, APP baten inguruan, ariketa fisikoa egiteko etxean, baina elkarrekin parkean. Eta badituzte bideoak YouTubeen, eta hau da, aktiboki zahartzea beste pertsona batzuk teknologia erabiliz horretarako. Baina ez dezagun ahaztu zein den testu ingurua. Nola ematen dira zerbitzuak silber ekonomian? Ze garrantzia duten egoitzek eta baita ere osasunak ze garrantzia duen.
ez da atera odeietan eta ez ere hitzaldietan. Nire ustez, urrats bat eman beharrekoa da eta ahalik eta bizkorren interoperagarritasuna beharrezkoa izango litzateke, segurenez jadanik gertatzen da eta Caserrek bikain handuko du segurenez, baina beharrezkoa da egoitzak partekatzea administrazio publikoarekin, Osakidetzarekin kasu honetan, duen informazio guztia pertsonen inguruan. Horrela, alderdi informatibo hori historikoan grabatu dena, Mercedes Andrearenak, lehen arretakoek ere izan dezaten. Medikura joten ganenean, informazio honek balio asko eskaintzen du. Beraz, sistema informatikoen arteko konexioak eta datuen elikatzea beharrezkoa da. Datuak digeritu egin behar dira modu kolektibo batean. Nire ustez hemen etorkizun oparoa dago. Ez dugu zaintzen, ez dugu zendatzen, guk zaindu egiten dugu, hori esan digute egoitzetan, horregatik beharrezkoa da koordinatzea osasun sistema, egoitza sistemarekin eta baita ere etxean ematen diren zaintza zerbitzuekin. Amaierara iristerari naiz, eta orain aipatu nahi dizuet beste zerbait. Benetan zoragarria iruditzen zaidana. Eta da Morabeken paradoxa. Ez dakit entzun duzuen Morabeken paradoxa. Hau da, ezkerreko zutabereak urtzen ari naiz. Pentsamendu arrazonatu humanoa, adimenduna eta razionalak eskatzen ditu, konputazio gutxi eskatzen ditu, baina gaitasun sentsorial eta motorrak, kontzientez direnak eta partekatuak beste animalia askorekin, ahalegin konputazional handiak eskatzen ditu. Hau da, nire 11 urteko semeari azalduta, errespetu osoarekin. Tech eta touch. Kombinatu egin behar da teknologia, gizakien zaintzarekin, beste batzuk laztantzen dituztenak, eta teknologia bikainetan oinarrituz, gaur goizean hemen ikusi dugun bezala. Baina ez ahaztu, batez ere erabakiak hartzen dituztenak arlo publikoan, funtsezkoa dela hobetzen joatea zaintza sistema pertsonekin. Konprometituta sentitzen direnak beste pertsona batzuekin soldata baten truke. Ondorioz oso garrantzitsua da, beharrezkoak izaten jarraituko dute. Zenbat eta pertsona gehiago, hobe, zaintza sisteman. Europar Batasunak esaten digu 2050 urtean, 2028 urtera, sortu egingo direla 98 eta 100 milioi lanpostu zaintza arloan. Gizarte robotika bai. Domotika baita ere, baina pertsonak, mimatzen dituzten pertsonak, batez ere. Eta bereziki, teknologia erabiliz, baina pertsonak mimatzen dituzten pertsonak ezago iesbiderik. Kontzeptu bat oso funtsezko iruditzen zidena da, zaintzaile handitua. Hau da, oinarritu egiten dena Bation, konpaiko robotean oinarritzen dena, eta bikaintasuna egiten ditugun adinekoari ematen dizkiogun laztanetan. Baina funtsezkoa da ez ahaztea silver ekonomia pertsonekin duela zerikusia, adineko pertsona saltzen dituen pertsonak dituela erdigunean, beraz, zaintza aumentatu hori. Ahotsa ikusi dugu, hainbat adibideekin ikusi dugu, Resiboxen batez ere. Baita ere ikusi dugu konpairen kasua, roboten kasuan, odeiaren kasua ere bai, eta robotika soziala ere. Hauek dira, seguruenez, guztia sintetizatzen duten elementuak. Beraz, osasuna eta teleosasuna, pertsona zaintzea bere etxean, baita ere erorikoen prebentzioa, automatizatzea hainbat prozesu, dinoko pertsona hartzatzeko orduan, laguntzaileak eguneroko bizitzan. Hau guztia, testu inguru bada, non lehenesten den zaintza, baina beti ere teknologiaren laguntzarekin. Etorkizun baterantz goaz, non adinekoak oso zaharrak izango diren, eta adinekoek ere zainduko dituztenak, beti ere
testuinguru profesionaletik kanpo. Hau da, gaur egungo etorkinen seme-alabak zainduko dituzte, eta horiek guztiak pulserak erabiliko dituzte, eskumuturrekoak, domotika etxean eukita, teknologia beti ere zaintza sistema baten erdian non laztanak izan behar duen nagusi. Eta hau kontzeptu funtsezko bada gaur egunean H-Tech delakoa. H-Tech adineko pertsonak zaintzeko, etxea automatizatzeko, kalitatezko mugikortasun bat izateko hainbat gailuren bitartez, hobetu ahal izateko osasunaren kontrola, eta indar askokin iristen ari da H-Tech delakoa. Eta zalantzarik gabe teleasistentzia proaktiboa, teleasistentzia prediktiboa, eta ondorioz, azken laburpen bat egingo dut nire aurkezpena. Tech, baina touch ezaztu, funtsezkoa dela pertsonen zaintza. Pertsonek mimatzen dituzte teknologiaren bitartez. Eskerrik asko zuen arretagatik. Muchísimas gracias, Juan Carlos. Una maravilla escucharte, Kener. Zoragarria da zuri entzutea zen, gauza interesgarri esan duzun. Orain gauza batean azpien oinarri sekondu nahi nuke. Eginkizuna dela gizartearen erronkei aurrea hartzea eta desafio horiek bideratzea eta desafio horietariko bat zahartzea dela hain zuzen ere. Horregatik Adinberriko Raquel San Sebastian, Gipuzkoako Foru Aldundiko Unai Andueza eta Espriko Maria Agirre aurkeztu nahi dizkizuet. Erakunde horien tresnak eta gaitasunak batuta, enpresa sareari laguntza emateko zerbitzu integral bat aurkeztuko digute. Adinberri, por un lado, es la estrategia de... Adinberri alde batetik Gipuzkoako Foru Aldundiaren zahartze osasungarriaren estrategia da. Etorkizuna eraikitzen esparruan eragile biltzaile eta katalizatzaile gisa jarduten du ikuspegi estrategikoa emanez. Berrikuntza esperimentala bultzatuz, bai soziala, bai teknologikoa, bai enpresazkoa eta merkaturatzea erraztuz. Raquel San Sebastian Adinberriko zuzendari nagusia da. Eta baita ere hementxe dugu Unai Andueza Gipuzkoako Foru Aldundiko proiektu estrategikoen zuzendaria. Eta Maria Agirre Espriko Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Garapen Irakortasun eta Ingurumen Saileko Enpresa Garapenerako Euskal Agentziako kidea. Bera da osasuneko eta transizio sozietanierako arduraduna Esprin. Erantzuten dio Adinberriren proposamen balioa eta nola lan egiten duzue hiru erakundeok aurkeztuko diguzuen akonpainamendu zerbitzu integral horretan. Osondo, egun on guztioi. Adinberrin 2 urte daramatzagu silber ekonomia erronka deritzon lan hildo hau garatzen. Eta momentu honetan, bai Gipuzkoa bai Euskadin silber ekonomia hori sustatzeko jarduketa plan batean murgilduta gaude, eta hortan gaude lanean. Jarduketa plan honek aurreko fasean 188 entitate eta enpresek parte hartu zuteneko marko estrategikoan finkatu ziren helburuei erantzun nahi die. Helburuak hain zuzen ere hauek dira. Alde batetik senior taldearen beharren ezagutzan sakontzea, garapenak merkaturatzera bideratzeko. Bestetik esperimentazio, prototipatu eta frogapenak ingurune errealetan erreztu. Ekintzailetza suspertu silber eremu honetan ere. Eta eragileen arteko kolaborazio eta sinergiak sustatu. Azken finean, zahartzaroaren eremuan ekonomia eta adineko pertsonen bizikalitatea hobetuko duena eta bide horretan Gipuzkoa silber ekonomi erreferentzizko lurraldea bilakatu dadin. Helburu hauek identifikatzeaz gain, marko estrategiko honen barruan, 5 espezializazio nitxo lehenetsi ziren. Hainbat irizpide kontutan hartuta. Hala nola, eskakizunaren beharrekin lerrokatzen maila edo eskaintzaren aldetik genuen masa kritikoa. Nitxo hauek, hain zuzen ere hemen ikusten dituzue pantailan, lehenengoa zerbitzu soziosanitarioak eta arreta eta zaintza ereduan datza. Eta fokoa jarrita telemedikuntzan eta teleasistentzian eta baita estimulazio kognitiboan ere. Bigarren nitxoa
etxebizitzaren egokitzapena eta laguntza teknikoak. Hirugarrena, turismo seniorra. Laugarrena, ingurune lagunkoiak. Eta bosgarrena eta zeharkakoa, teknologia gaitzaile digitalak. Gaurko ekitaldian zehar, bosgarren nitxoak, hau da, teknologiek lehenengo 2 nitxoetan duen eraginean zentratu gara. Podemos decir que la estrategia que estamos desarrollando... Esan dezakegu garatzen ari garen estrategia silber ekonomiaren inguruan, lerrokatuta dagoela Aldundiaren erreaktibazio ekonomikoaren planaren barruan, eta baita ere zientzia teknologia plan berrian Euskadi mailan 2030ean sartze osasungarria sartzen duena, ekimen traktora zeharkakoa. Hau da, teknologiko digitala, energetiko klimatikoa, eta baita ere sozio-sanitarioa. Gaur hemen 3 erakunde gaude, ESPRI, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Adinberri, sistema enpresarialen alde zerbitzura jartzeko akonpainamendu integraleko zerbitzua Adinberriren balio proposamenaren bitartez gauzatzen dena. Balio proposamen honek hainbat zerbitzuren bitartez erantzuten dut, hainbat tresnaren bitartez eta erantzun nahi dieze, babes behar dituzten ekimen desberdinek beti ere kontan hartuta zein den ze enpresa berrikuntza fasean dauden. Hau da, ze heldutasun maila duen ekimenak eta ze hurbiltasun duen merkatuarekin. Ea ikerketa fasean dauden, edo esperimentazio mailan, edo enpresa berrikuntza arloan, edo bere ze oinarri teknologikoa duen. Horrela, lehen faseetan, hor dugu sistema, baina ikusten dut ez dela gertzen, orain bai barkatu. Bueno, jarri ingo ditu denak batera. Ikusten duzuen bezala, lehen faseetan adinberrizia dugu, hau da adimen aurreratua dugu, jardunarien hasieran aipatu dugu, eta helburua da ikuspegi estrategiko bat eskaintzea eta gaian ezagutza espezializatua eskaini. Gero eskaera aurretikoa dugu, etorkizuneko beharrak finkatzeko administrazio publikoa, eta ondoren ejekutatu izateko kontratazioan, adibidez berrikuntzaren kontratazio publikoa. Beste tresna estrategiko bat, ibilbide honetan da adinberri komunitatea. Berrikuntzarekiko plataforma bada, eskaini ahal izateko ze identifikazio, ze konexio dagon eta ikerketa edo berrikuntza proiektuak bultzatzeko. Komunitateak ere helburutza du gai ekosistemaren gaitasunak bultzatzea. Bestalde, dugu Adinberri Labs. Adinberri Lab laborategi sare bada, testatualizateko hainbat produktu eta zerbitzu ingurune realetan. Hau da, erabiltzailearekin batera, lehen Juan Carlos esan digun bezala, garrantzitsua da erabiltzaileak inplikatuta egon dadin hasiera bertatik lankidetza horretan. Eta gero, Adinberrik zer egingo du? Espazio esperimental horien kudaketa laguntzea, pilotaje espazio horiek kudatzea. Beste zerbitzu tresna bat, Adinberri Radar, hau da, jarraipen eta ebaluazioa egiteko, eta horri esker jakingo dugu ze inpaktu dituzten diruz laguntako proiektua. Eta azken fasetara hurbildu ahala, merkatuari begira dauden horietan, Adinberri bultzatuko digu ekintza batzu beren sarrera bultzatzeko eta konexioa eta eskaria lotzeko. Silver Market, Adinberri Silver Market horrekin. Berrikuntza, enpresa berrikuntza ziklo honek eta aipatu ditugun tresna horiekin guztiekin, hori denak lantzen ari gara esprirekin batera, eta beti ere arlo sozio-sanitarioan lotuta dauden ekimenekin, eta proposamen bakoitza modu bateratuan aztertzen dugu orientazio pertsonalizatua eskaini ahal izateko. Gain, zerbitzu eta instrumentu hauetaz gain, diru laguntzen marko instituzionala daukagu. Eta horietaz hitz egiteko paso emango diot Unai Anduezari. Eskerrik asko, Raquel. Hurrengo 3-4 minutuetan ulertuko ez zuen bezala nik ez ditut erakunde desberdinek ditugun diru laguntza guztiak desgranatuko eta ezinezkoa litzateke. Are eta gehiago irudikatzeko orduan ere
kosta egiten da ariketa hori egitea, Gipuzkoako Foru Aldundia berak dagoeneko diru laguntzen portafolio zabal bat duelako, eta esprik berdina baita ere, ez? Orduan, batipan nik nire 3-4 minutu hauek erabili nahiko nituzke pare bat kontzeptu trasladatzeko, bai? Alde batetikan, jakin dezazuela, enpresa ekintzaile desberdinek diru laguntza zeharkakuak, bai digitalizazioa sustatzeko, lehiakortasuna sustatzeko, nazioartekotza sustatzeko, hor dituzuela, erakunde desberdinen inguruan, eta bai azpimarratu nahiko nuke, dagoeneko diputatu nagusiak bere sarreran ere aipatu du, Foru Aldundiak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, 2018az geroztikan, adin berri diru laguntza deialdia abian duela. Azken finean, adin berri diru laguntza deialdi horrek sustatu nahi duna da, hemen gaur goizean hitz egin dugun silver ekonomia hau bultzatu nahi du, Gipuzkoan, eta batipat bere pertsonen autonomia eta prebentzioaren inguruan sortu ditezken negozio berriak ere hortxe daude, bai. Diru laguntza zaratago bai azpimarratuko nahiko nuke, eta gaina bi erakundeen apustua dalako, ekintzailetasuna, barnekintzailetasunari dagokionez, diru laguntza zaratago bik, kasu honetan Gipuzkoan bi Gipuzkoa hortxe da kasua, eta de hecho dagoeneko adin berri behiekin ekintzailetasunaren jorratze lan hortan behiekin lanean ari zeate, eta nire 3 minutu hauek amaitzeko, Markelek aipatu ditu zifra batzuk, aipatzen zune dagoeneko 3 milioi pasatxo, dagoeneko azken 4 urteetan adin berri deialdira bideratu diela, 55 ekimen, 215 eragile, beste bi datu gehitu nahiko nituzke, ez? 180 proiektu guzti horiena ikusi dugun bezala oinarri teknologikoko proiektuak, garrantzitsua, hemen aipatzen zantek horren inguruan, eta bestalde aipatu dagoeneko baita ere, proiektu horiek 2000 pertsonara iritsi diela. Eta ez dezagun ahaztu proiektu guzti hauek eta ekimen guzti hauek danak pertsonena iristeko eta bien bizimurua hobetzeko egiten ditugula erakunde desberdinetatikan. María, lo que es la propuesta va más allá de lo que son las diru laguntzetatik arago, nahi balin baduzu, Maria, bai. Bueno, eskerrik asko, unai, bai, hain zuzen ere. Testu ingurarekin jarraituz. Esprik hainbat deialdi ditu, laguntzak programak horietako asko ezagunak dira, usuetako askok ezagutuko dituzue, eta batez ere zuzenduta daude sektore askotara eta guztien artean garapen eta hazkunde fasea, enpresen garapen eta hazkunde faseak estaltzen dituzte, IG, internet nazioartekotzea edo eraldeze digitala, adibidez. Baina esan bezala, agian berritasunik handiena, eta ni hemen egoteko arrazoia da, Sprint vertikala sartu dugula, beste zerbitzuak zeharkakoak dira, baina orain Sprint vertikala dago, osasunekoa eta soziosanitarioa, eta hor bada zerbitzu bat, akonpainamendu zerbitzu bat, arlo horietako irtenbideako soluzioak garatzen dituzen enpresa guztientzat, eta guk nahi duguna da gidari izan, orientatzaile izan, eta hori guztia adituen jakintzarekin osatu. Eta ze mezu nahi genuen helarazi hemen gaurko hitzaldian, gure mezua da adin berriren balio proposamenaren barruan eta lehen adierazitako testuinguaren barruan, Sprint parte hartzen duela akonpainamendu hori eginez, eta nola egiten du laguntza akonpainamendu hori? Ari gara laguntza zerbitzu bat garatzen, laguntza personalizatua eta baterakoa. Hau da, enpresek orientazioa jasotzen dute, adinberrirekin eta Sprintrekin behar denean eta behar den guzti horretarako premiei erantzuteko. Zein da helburua? Berriz ere, bidea erraztea. Gure zerbitzuen inpaktua areagotzea, eraginkorrago izatea, efizienteago izatea enpresei ematen diegun laguntza horretan, silver ekonomiari eta
eta azken finean sektore soziosanitarioari ematen diogun laguntzan, eta azken buruan gure gizarteari labur bukatuko dut, eskerrak ematen dizkizuet hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Baterako lan hau maiatzean hasi genuen, hainbat enpresarekin ari gara lanean, eta sinetsita gaude, hau dela modua aurrera egiten jarraitzeko. Beraz, mila esker. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko, Unai eta Maria. Raquel, te voy a pedir que te quedes... Raquel, zuri eskatuko dizut nerekin geratzeko, eta orain aurkeztuko dut... Meipsulas aurkeztuko dizue, Silver Valley komunitateko arduraduna da, Frantziakoa. Silver Valley Europako agente bakarren talde bada, zahartzearen ekonomiaren hirurehun erakunde baino gehiago biltzen ditu, eta helburu du gizartea bizitzarako prestatzea eta ulertzea, eta konponbide berritzaileen garapena eta merkaturatzea bizkortzea. Raquel, eskatu dizut hemen geratzeko, zuk aipatu bai duzu aliantzak oso garrantzitsua direla, lankidetza oso garrantzitsua dela, eta Silver Valley eta Adinberri lotura oso garrantzitsua dute, bai. Zahartzeak eskaintzen dituen erronkak eta aukerak oso garrantzitsua dira mundu osoan, beraz nazioarteko begirada izatea ere funtsezkoa da arlo honetan gure kasuan. Frantziari begiratu diogu lehenengo, Frantzia liderra baita Silver ekonomiaren arloan, eta Silver Valley ere erreferentziazko eragilea da, hainbat arrazoirengatik, orain Maevek esango digu, zergatik, baino bereziki gobernantza publiko pribatuagatik eta esperimentazioa bultzatzen dutelako, eta ekintzailetza baita ere horregatik, sinatu berri dugu lankidetza hitzarmen bat, eta hitzarmen horretan 3 ardatz lotzen dira, elkar lotzen dira, bata jakintza eta jakintza horren trukea, sinergiak identifikatzea eta bultzatzea, lurraldean bi alboetan, eta laguntza eta orientazio plataforma bihurtzea Euskal Herrian dauden eta Frantziako merkatuan sartu nahi duten ekimenentzat eta alderantziz. Beraz, eskerrik asko Maef, eskerrik asko Raquel, maybe ere eskatuko diot, sakon dezala Silver Valleyren eta Adinberriren arteko lankidetza ildoetan, baina batez ere kontatu diezagula nola sustatzen duen Silver Valley, Silver ekonomiaren hazkundea Frantzian. Gracias. Eskerrik asko Adinberri y Diputación Foral de Guipúzcoa por la invitación. Eskerrik asko Adinberri eta Gipuzkoako Foru Aldundiari gonbidapenagatik, frantsesez jarraituko dut, eskerrik asko, hemen nago Silver Valley aurkezteko. Silver Valley da lehenengo berrikuntza poloa zahartzaroari eskainitakoa. 10 urte daramatzagu lanean, ikusi dugulako potentzial handia dagoela Silver Economy, edo zilarrezko ekonomia honetan. Ikusten dugu datozen urteetan mendetasun egoerek gora egingo dutela, eta beraz irtenbideak behar ditugu pertsona horiei laguntzeko, startup dinamikoak behar ditugu, eta startup horiek gure laguntza behar dute. Eta horregatik sortu dugu zerbitzu bat, dauden premiei egokitutako soluzioak eskaintzeko. Pertsonak beraien etxeetan bizitzeko aukera izan dezaten autonomia erabat galdu arte, alden guztia bizi izan daitezela beraien etxean. 3 lan ildo ditugu. Lehenik eta behin nahi dugu bildu, enpresei lagundu nahi diegu, izan txikiak, izan handiak, izan startupak, nahi du beraien eregin eremua zabaltzea, jakintza trukatu nahi dugu, jardurak antolatzen ditugu, bilerak talde handien eta startupen artean, aholkuak eta esperientzia parteka ditzaten eta elkar lagundu dezaten. Esperientzia badugu, startupek laguntza behar dute hainbat gaitan.
Beraz, Silver Valleyko kide diren startupek badute aholkularitza hori jasotzeko aukera. Bigarren ardatza, arrakasta lortzea litzateke. Hori badakigu beharrezkoa dela. Proiektuak probatu egin behar dira, jakiteko arrakasta izango duten edo ez. Silver Valleyk laguntza eskaintzen die proiektuei 360 graduko ikuspegia lantzeko, ezagutu ditzaten beraien premiak, beraien arazoak, eta guk laguntza hori, babes hori ematen diegu startupei, enpresei, gure jakintza haien eskura jarrita baita gure esperientzia ere, guk ondo ezagutzen dugulako gure ekosistema. Hori egiteko sistema bat badugu, esperientziak trukatzeko, eta aurrera goitz egingo dut. Hortaz, Juan Carlosek esan du, eta Adinberrik ere, guk nahi duguna da, adineko pertsonak gure egotea gure proiektuen erdigunean. Horretarako ekitaldia jarduerak antolatzen ditugu, adineko pertsonen premiei erantzuteko. Gure inguruan 9.000-tik gora adineko pertsona ditugu. Hau da, 3. ardatza, pertsona horiek zein diren deskubritzea jakitea. 60-80 urte bitarteko pertsonak, egunerokoan beraien ondoan egotea, eta haien beharretara egokitutako irtenbideak garatzea. Pertsona horien artean badira kasu desberdinak, kategoria desberdinak, eta guk horiek danak ezagutu behar ditugu, deskubritu behar ditugu, eta hainbat tresna garatu behar ditugu. Baditugu, enpresen esku jartzen ditugu tresna horietako batzuk. Gure webgunean eduki plataforma dugu, dokumentuekin, infografiekin, eta hor dago azalduta zein den gure jarduera, zer egiten dugun. Badugu azterketa bat, Seniorren Frantzia izena duena, eta gure webgunean eskuragarri dagoena, hemendikan gonbidatzen zaituztet hori kontsultatzera, ze helburua da adinekoen arazoak entzutea, ulertzea nola bizitzen duten beraien egunerokotasuna, zeri egin behar dioten aurre egunerokoan. Ikusi behar dugu ze ibilbide egiten duten egoitza batera iritsi arte. Azkenean gehiago ezagutzea, deskubritzea. Ni Frantzian zentratuko naiz, guk Silver Ekonomiko 4 merkatu ikusi ditugu, uste dut herrialde guztietan antzekoa dela. Ezin dugu konparatu 60 piko urteko pertsona bat, 80-tik gora daukan batekin, azken hau mendetasun handiagoa izango du. Horregatik egokitu egin behar dira, laguntzak eta tresnak. Guk ere helburua aurrera egitea da. Frantzian biztanleriaren 20%ak laguntza babesa behar du. Baina babes horrek ez du estigma sortu behar eta aukera eman behar die beraien etorkizuna nolakoa izango den ikusteko. Pertsona horiek ikusi dute beraiek baino nagusiagoak direnek nola galdu duten independentzia eta autonomia. Bigarrenik, biztanleriaren 9% da, mendetasuna dutenak, 3. merkatua, autonomiaren galera hori da, hartzaroarekin lotutako autonomiaren galera. Seniorritzean pentsatzen dugunean hori irudikatzen dugu. Autonomia fisikoa edo kognitiboa ez duten adinekoak, zaintza behar dutenak eta laguntza behar dutenak egunero. Egia esan 2 milioi pertsona besterik ez dira Frantzian, biztanleriaren 2%, eta pertsona horietatik 20%, 85 urte baino gehiago ditu. Enpresa berri bat sortzen denean, aintzat hartu behar ditu 3 merkatu horiek. Soluzioak egokiak izan daitezen, ondo egokitu daitezen merkatu horietara. Orain, hainbat elementu aipatuko ditut. Alde batetik adinekoak eta esparru digitala, ikusi dugu adineko pertsona asko eroso sentitzen direla mundu digitalean, eta 5 urteren buruan eroso sentituko direla, tablet bat behar duen irtenbide bat erabiltzen. Erabat prest daude, ikasteko prest, gai dira ikasteko, eta gai dira teknologia erabiltzeko, beren senideekin harremanetan egoteko. Bigarrenik pentsatu behar dugu, ze
zerbitzu personalizatu behar diren, premia sorta zabala da, eta egokitzea da gure lana, eskaera horri egokitzea. Hirugarrenik, etxez etxeko laguntza, etxe egokitzapena, aipatu behar dut, adineko pertsona gehienek beren etxeetan geratu nahi dute, horregatik irtenbideetako asko horretara daude bideratuta, adineko pertsonak etxean geratzera. Mota askotako irtenbideak daude, etxe bizitza partekatu dezakete belaunalditako pertsonek, edo belaunaldi berekoek, edo adin berekoek, baina aukera asko daude. Egoitzaz kanpoko irtenbide asko daude. Horretaz gain garraioa ere egokitu egin behar da, bidegorriak. Adineko pertsonek ere aukera izan dezaten mugikortasun horretan parte hartzeko, mugikortasuna izan dezaten. Elikadura pertsonalizatua ere garatu nahi dugu, osasunari alik eta gehien eusteko, osasungarri bizitzeko alik eta luzeen, hemen badira elikadura osagarriak, eta 6 elementu hauek funtsezkoa dira, azkarrago hitz egingo dut, ez dut denbora asko, zergatik gaude hemen gaur, Silberek bali ordezkatzen, hemen gaude adin berrirekin lanean ari garelako, eta irtenbideak proposatu nahi ditugu, irtenbide erabilgarriak, baliogarriak, eta bereziki adineko pertsonentzat pensatuak. Lankidetza hitzarmen bat sinatu dugu, Espainiako enprese Frantziara etortzeko aukera izan dezaten, gure laguntza jaso dezaten, zaila da herrialde berri batera iristea, ez baitugu ezagutzen ekosistema, bertako eragileak, finantzak eta aukerak ezagutzeare garrantzitsua da, balizko erabiltzaileak, irtenbide horiek probatzeko, eta hori ez da erreza ez Espainian, ez Frantzian, ez inon. Horregatik, bi norabidetan funtzionatzen du horrek, ez? Frantziara joan nahi duten Espainiako enpresentzat eta alderantziz. Espainiara etorri nahi duten Frantziako enpresak azterlana partekatzen ditugu, sentsibilizazio lana egiten dugu startupen artean, uler dezaten merkatu hori, ekosistema hori ezagutu dezaten, eta laguntza hor adin berriren laguntzaz goza dezaten hemen Gipuzkoan eta Silver Valleyren laguntzaz Frantzian. Plazera izan da, hemen egotea, eskerrik asko. Merci. El placer ha sido nuestro, desde luego. Eta gaurko jardunaldiari amaiera emateko Javier Larrañaga dugu gurekin, Gipuzkoako ekonomia, sustapen, turismo eta landa inguruneko diputatua. Zurea da hitza, nahi duzunean, eskerrik asko. Egun on danoi, lehenik eta behin eskerrik asko. Eskerrik asko hemen izan zeaten danoi, eskerrik asko parte hartu dezuen danoi eta gaurko goizago aberastu dezuen hori, eta eskerrik asko baita ere pantailaz bestalde gurekin egon zeaten danoi. Helburu bat lortzeko askotan esaten da, importantia dela ez, jakitie nun daukeun abia puntue. Eta nik uste dut gaurko ekitaldi honek hortan asko laguntzen diula. Etengabe esaten deu, etorkizuneko ongizate maila babestu nahi badeu, beharrezko edala ekonomi indartsu bat izatie lurraldien. Zebaitare kontziente izan behar deuna da, gaur egunin dauzkeun zerbitzu asko eta daukeun bizikalidadia, dudai gabe gure aurrekoek eindako lanai esker dala. Eta guri tokatzezaku urrengoentzako lan hori eitie. Eta etorkizunea behitzen badeu, dudai gabe gauza bat ikusten dugu, eta ikusten deuna da zahartze prozesu bat. Eta hori nik uste dut begibistako edala. Eta horrek dakarzkin bai erronka sozial eta bai erronka ekonomikoek. Baina begiratzen badeu baita ere, erronka danak bezala, aukerak jartzen dizkigu. Erronka danak behan aukerak eukitzen dituelako. Eta erronka horiei aurre egiteko osagai ezberdinek beharrezko dauzkenik 4 aipatuko nituzke. Alde batetik,
determinazioa, gogue, erronka horrei aurre egiteko, eta nik uste dut dudai gabe, gaur garbi gerau dela, bai aldundiek eta baitare gurekin zaten eragile danok badeukola determinazio hori. Bestaldetik, estrategi sendo bat, eta hemen dudai gabe, estrategi hori adinberrin eskutik badeu. Proiektu horiek babesteko, proiektu horiek lantzeko ekosistema sendo bat. Eta nik uste dut gaur baitare zerbait ikusi baldin badeu, die gaitasun ezberdinek, eta eragile mota ezberdinek elkarlanien erronka honei aurre egiteko. Bai enpresa proiektu interesgarriekin, eta baitare apoiatuz, nik esango nuke Gipuzkoan gaur egun ekintzailtasunak bizidun momentu honakin, eta nik hemen behin ez naiz nekauko goraipatzez bik Gipuzkoak egiten duen lana lurralde hontako ekintzailtza hori sustatzeko, bideratzeko eta bidelagun izateko. Eta laugarren komponente bezala esango nuke nazioarteko bizio bat. Eta oain, Silver Valleykin baitare, aukera izan deu nazioarteko sare hori eta aberasten nahi gean jakinduri horiek partekatzeko. Beraz, hori izan da, gaurko bezalako goizak, gaurko bezalako espazio hauek beharrezkoa ditugu ezagutza partekatzeko alde batetik eta sektorein dauden joera berriek aztertzeko eta elkarrekin lantzeko. Ze adin berri dakizuen bezala etorkizuna eraikiz barruen sortutako ekimen bada, eta etorkizuna eraikizek zerbait badu bere baitan, ezaugarriren bat baldin badu da elkarlana alde batetik eta esperimentazio bestetik. Elkarlana, zegarbi daukeulako, etorkizuneko erronka hauek bakarrik ezin ditugu lain. Eta beharrezkoa daula elkarlanien eitia. Eta esperimentazioa, zebukaeran, administrazio bezala gure papera dalako baitare esperimentatzie etorkizuneko erronka hauetan. Beraz, eraikitzen nahi gean etorkizuneko Gipuzko hontan, beharrezko esparrua daukeu, Silver Ekonomirena, ekonomia indartzeko, hau da, kalidadezko enpleguek sortzeko, aberastasune sortzeko, baina baitare, persona guztien ongizate maila babesteko. Eta berebiziko beharra daukeu, eta berebiziko aukera daukeu. Beraz, seguru nago, gaurko jardunaldile baliagarri izango dela, bai elkarlan horretan, bai helburu partekatzen deun, helburuko objektibo horietan, eta bide honetatik segitzen badeu, seguru nago iritsiko gehala Gipuzko indartsu eta ongizate maila bermatzen duen Gipuzko batea. Eskerrik asko da nahi. Eskerrik asko Larragainaga jauna. Yo creo que si iruditzen zait, zerbait argi baldin bada, edo geratu baldin bada, Silver is gold, hau da, zilarra urrea dela. Teknologia loratzen ari da, eta aldaketa handiak ditugu gizartean, eta gizarteak behar ditu teknologia horrek eskaintzen dituen irtenbideak, beti ere adinekoak estrategiaren erdigunean jarrita, baina guk ez dugu nahi, ekitaldi hau hemen bukatzea nahi dugu, gauza berri askoren hasiera izatea, beraz, animatzen zaituztegu Slido aplikazioaren bitartez, edo postal elektronikoen bidez harremanetan jartzeko. Gurekin partekatzera etorri diren guztiei, ekimen hau posible egin duten guztiei, hemen aurrean zaudeten guztioi, 75 lagun bildu gara gaur hemen, edo etxetik, edo lantokitik ekitaldi honen jarraipena egiten ari zaretenei, 234 ikusle izan ditugu gaur streaming bidez. También quiero dar las gracias a Adinberri por organizar la primera jornada Silver Economy de Gipuzkoa y Eskerrik asko, Adinberri Gipuzkoako Silver Economy jardunaldia antolatzeagatik, eskerrik asko edabideei, komunikabideei, helarazi baituzue mezu oso garrantzitsua bat, da, Gipuzkoan urrezko aukera bat dugula aurrean, mezua zabaltzen laguntzeko. Silver is gold, hori da mezua. Eskerrik asko, eta aurren arte.